Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, astelen itxurako ostegun honetan, ongi torriak izan zaiteztela, bigarren kafera kafe makina sutan dugu. Pasazen gau beltza, Sondheim, Halloween edo All Hallows Eve. Pasazen hilerritara loreak emateko eguna, naiz eta hori urte guztian zehar egin daitekeen. Eta gaur hildakoak ez dakit, baina zombi aurpegiak bai ikusi ditugula kaleetan. Jai egun baten ostean lanera itzultzea zein gogorra den, Osaba ezkontzen, da jai hartzen dugu eta ezkoaz lanera, eta ezkoaz lanera, ezkoaz lanera, eta ezkoaz lanera, ezkoaz lanera. Osteguna da bai, eta azaroa hasi da. Horrek esan nahi du 59 egun falta direla urtea amaitzeko. Beraz, urte hasieran egindako asmo honen zerrenda berreskuratzeko garaia iritsi da. Nik ez diot jaramon asko egin zerrendari azken aldian, baina ez da berandu hasteko, nik idatzi nuen 2023an liburu gehiago irakurri nahi nituela. Ba hemen noa proposamen bat zure helburua betetzeko. Pier Paolo Pasolini. Epa. Gaurko egunez hiltzen zinemagile eta idazle italiarra 1975. Letretako ikasketak buruturik Romara joan eta han argitaratu zituen bere lehen poemak, La Ceneri di Gramsci eta Nire garaiko erlijioa. Zinemarako historiak idazten hasi zen Soldati, Rossi, Fellini eta Bolognini zuzendariekin. Aldi berean, Ragazza di Vita eleberria idatzi zuen, baztertuen ganako kezka eta txikimendua erakutsiz. Teoriko eta kritikari zorrotza zen, eta eragin handia izan zen bere garaiko zinemagileen artean. Morti vedranno, ma per noi non c'è che un ennesimo mattino e grido parole di lotta. Se ne vanno aiuto si voltano le loro schiene sotto le eroiche giacche di Goiuri da orduan, Pasoliniren dien pelikulat ikusita irakurtze asmoa betetzen da? Ez. Ez. Ez du konbalidatzen. Beste zalantza doket Goiuri, benetan nik hori esan nuen, ze Bai. uste dut baietz ez da? Bai. Ez jarri zalantzan gidoian jartzen duena. Forme della vita tornata uguale nel basso e nel profondo. Baina bueno, lasai, idazle garaikideagoren bat nahiago baduzu, Xela Arias irakur dezakezu. Gaurko egunez hiltzen, 2020an. Aixela, idazle, poeta eta itzultzaile galiziarra. Gogoan dut Galiziako Errege Akademiak 2021eko Dia das Letras Galegas Galiziar letren egunean berari eskaintzea erabakizuela. Ez zerkez gaitu galduago uzten, egun sentiz eskandalizatutako gure gorputzaren itzalak baino. Loitas desestimadas, paraísos con dono, pedras que berran autoras sen alento para seguir. Túas molladas de choiva que alerta, os mares tinguidos preguntan por qué, mais con iso nos anaiama, mais con iso. Baina ziur naiz, euskal idazle, editore eta argitaletxeek asko eskertuko luketela euskerazko liburu gehiago irakurriko bagenitu. Beraz gaurko azken proposamena, Sortze berri bat liburua da, Estitxu Fernandezek argitaratu berri duena. Eta gaur Estitxu Fernandezen urtebetetze eguna da. Zorionak Estitxu psikologoa, osasun mental perinatalean aditua, kazetaria, bertsolaria, aurkezlea, azken urteetan amatasuna, feminismoa eta haurdunaldi zein erditze kontzienteak izpide izan ditu, gure erditzearen jabe eta ama ume liburuetan. Azken hori Erika Lagomerakin batera idatzia. Duela aste batzuk sortze berri bat argitaratu zuen, indarkeria obstetrikoari buruzkoa. Horretarako, hainbat emakumeren legukotzak jaso ditu Fernandezek, lan mamitsu bezain ederra. Zulo bat eta beste bi, gorputz bat lurperatua bi aldiz.
Federratas egingo dugu, Erika Lagomarekin batera idatzia, ez Lagomerarekin. Agian Lagomeran idatzi dute liburu hori ez dakigu. Ez dakigu. Hala ere, hemen ari gara, bai, nik 2023 honetan gehiago irakurtzeko erronka jarri nion ere buruari. Eta zuek? Ba, nik gehiago bidaiatu nahi nun. Mai, gehiago. Ibiltzen zara eta dagoeneko furgonetarekin atzera eta aurrera. Bueno, bai, baina nik aurtean ez dakit, espaziora joan nahi nuen. Izan ere gaurko egunez, 2000 urtean, lehen astronautak iritsi ziren nazioarteko estazio espazialera. Falta zitzaizuna. Zure mapa galaktikoan Dena prestau agurra zalantza nabeak piztu dira Bill Shepard estatuatuarra eta Yuri Gitzenko eta Sergei Krikalev kosmonauta sobietarrak izan ziren ISS-era iritsi ziren lehenak. Bat espedizioak 4 hilabete eman zituenan, estazioa bizitzara eramateko beharrezkoak ziren lanak burutzen. Bertan bizitakoarekin Space Station 3D dokumentala egin zuen IMAX-ek. Bertan azaltzen dira astronautak zero gravitatean dutxa bat hartzen, edo ileak entzen. Urteetako lana, bizitzak arriskoan jarri, elkarlan politiko estrategikoa eta jendeari gehien interesatzen zaiona da nola dutxatzen diren ikustea, ez dugu erremediorik benetan. Eta zuko Juri zer duzu 2023ko asmo honen zerrendan? Bueno, gidabaimena ateratzea zen nire helburu nagusia, eta lortu dut. Orain, gidatzen astea falta zait, baina baimena behintzat badut. Esan dezakegu beraz, dagoeneko Alan Jones zarela. Gaurko egunez jaio zen Jones, Australiar Formula bateko pilotua, 12 sari nagusi eta 1980ko munduko txapelketa irabazi zituen. Bai, antzeko parecido, bai. Get a fast car. I want a ticket to anywhere. Maybe we make a deal. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Ba, sartu gure autoan, lotu berrikoa eta hasi bidea egiten. Gaur geldialdi asko ditugu eta. Madrileño joan behar dugu, Xabi Tolosarekin hitz egitera. Eta Karola Zirko Espaziora gerturatuko gara Xakti Olaizolaren eskutik. Eta ize freskoa ez da faltako. Andoni Mateosekin eguraldia berira jarriko gara eta. Eta gainera The Beatlesen azken lanari buruz hariko gara. Bai, The Beatlesek kantu berri bat atera du, edo hori esaten dute. Entzuten duzuen bezala. Ba, has gaitezen orduan, Zer gertatzen da gaueko harimekin argitzen denean? Ba, txurizopa debekatuta dagoela. Kafe bikoitza akaso? Egunon najea duzuen zonbi guztio. Azaroak biditu gaur eta osteguna da, naiz eta astelen zaporea hartu kafeari. Ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, Mai Gorostiega Pozo, Koko edo espaziontziko dutxaren txampuaren aparra. Egunon, goako naiz, eta gaurko eta Formula 1 arteko diferentzia salduko ezkizuet. Goiuri ezeiza arandia, egunon. Egunon. Altzapurua eostuna etortzen bada ere. Ondoloin. Ez, doloinez. Bai, atzo jai eta gaur lanera zergatik. Bizitza. Horrelako da bizitza.
Gaur bigarren kafeak 656 garrena du, goizak 10:17 minutu, 18 bidean gara, azaroak 2 eskas, 3 gehiago, eta zuekin milaka. Ongi torri guztioi, hementxe zarete, bigarren kafean, naiz irratian. Eta bide batez, izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide, Julen Goikoetxea lankideak azkar idatzi du esateko, ez esan irizena, lasa, iren martxan motel, bale. I barkaiak, Julen, egunon, nola gauden gaurko hola kolore arraroko egun honetan, Dauka pixka bat. Esan dezaket uzten dira zuen. Esan. Egunak dauka hola urkullu kolorea, ez? Horrela grisa, zozoa, pixka bat, ez da? Bai, eta bakizu ze sortzen didan horrek, holako osnarketa bat. Zer gertatzen da honekin? Ze pasatzen da eguna hola grisa jartzen denean? Zer gertatzen den? Ez dakit, geu ere triste jartzen garela, ez? Eguraldiak badu eragina, gure baldartean. Bai, gu oso triste jartzen gara, baino tristen jartzen dena, lehendakari jauna da. Bera? Bai. Nik esan, ez dakit, nik uste nuen, bera, eroso sentitzen dela horrelako giroetan. Ez, galdetu diogu Iñigo Urkulluri zemoz dagoen, eta hause esan digu. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Ai ama, amorrua, tristura. Igual aldrebes izango, igual bera triste egolako, eguna argitzen da horrela, de grisa. Gian, lehendakariak badu botere hori, eguraldia moldatzeko boterea. Gian. Ilargia da marea, mugi dezaken bakarra, gugeu gara euskararen, ilargi bete bakarra. Alde bat eta bestea, ezkerra... Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Bueno, nire betiko ariarekin tiratzen. Maite dut jaialdi bat bereziki, Festikontes jaialdia, iparralden ospatzen dena, 10. urteurrena aurten, atzo hasi zela, eta azaroak 11 arte egongo da, 30 ikuskizun, 15 kontalari, hoien artean 4 euskaldunola, Dorleta Cortázar, Naia Robles Arangiz, Maite Franco, Ameli Puigjostunak, hainbeste herrietan, emanaldi pilo bat, umentzako, helduentzako, ikastarok, ez dakit, hitzaldik denetatik, horrelako jaialdiak benetan eskertzen direla, pixkanaka, ari gara osatzen, horrelako ipuin kontalaritzaren saria Euskal Herrian, eta zorionak Festikontes jaialdia, asko maite dut jaialdia. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Nere maite duta. Ez dakit maite duta den, baina aurrekoan gertatu zitzaidan eta jakin nahi nuke ea zuri ere gertatzen zaizuen. Zuek irudikatu bi zeregin dauzkazutela. Imaginatu zeregin bat dela, ez dakit, koreografia bat ikastea, eta beste zeregin bat dela, ez dakit, ordenagailu aurrean fakturak egitea. Eta egun horretan tokatzen zaizu bai edo bai fakturak egitea. Eta momentu horretan sentitzen duzu, gustora egongo nintzen orain koreografia egiten. Eta horrengo egunean tokatzen zaizu bai edo bai koreografia egitea. Eta esaten duzu, zenekatuta nahon, nahiago nuke gaur ordenagailu aurrean egon, eta fakturak egin, eta gorputza ez mugitu. Eta grazia egiten dit nola beti pizten zaigun gogoa egiteko, tokatzen etzaigun hori, eta egun hauetan gertatu zait, egin behar nituen hainbat gauza, alde batetik grabaketa bat, beste batetik edizio lanak, eta bi gauzak segurako nagia sortzen zidaten. Baina grabaketan negoela esaten nuen, ze gustora egongo nitzaken orain eserita edizio lanetan. Eta edizio lanetan ere nintzela esaten nuen, ze gustora egongo nitzaken orain grabaketan.
Eta hori den ere maite duta. Edo maite duteza. Ez dakitzu ondo. Gertatu zaizuen noiz bait. Bai. Askotan, eta gainera igual gai naiz faturak egiteko, koreografia bat egiten bitartean, zeren zure burua dago beste leku hortan, Bueno, batxatari begira jarriko gara, ze bai, goiurik bizi duen hori da, beti nahi dugula momentuan ez daukaguna. Baina nahi de, eta nahi de bestean, ni pasatzen zaite bai. Baina, ez. Alare, da pixkat kejatzeko gogoare, bai, Bai, kejatzeko... Eski baina nahi de eta hori ezin eta. Ez, baina ez dut, batzuetan ez dut altuan esaten, ez diot inorri... Batzuetan ez diot inorri esaten... Gutxi batzuetan esan nahiko duzu. Ez duzu altuan esaten. Auer. Ez. Listo, bukatu da. Jazta, eserretu gara. Ez da, esan genuen azte guztio eserretu gara gengo. Ez aurreko astea. Aurreko astea zan. Vuelva a brotar y ahora todo campo ya sus soldados. Venga, txatari begira Edita Brokosen egunon eta haren bihotza palestinarekin, mendik gurea ere, sarraski geldi ezin honetan. Ze nazka, ze gogorra den bizitzea etengabe ikusten ari garen irudi eta berriekin, baina tira. Indiokerrek dio egunon gaztiak Goiuri ze elegante. Bai gaur Goiuri oso dotore etorri da. Ez dakit zertuen egiteko, baina bai. Prentxabreko bat. Gorka Goierrik, Gorka Santezabanek dio egunon, irukote haupa maiti jei nondikan, bueno, bastakit. Bueno, nire maite dutadak ere igual bisita leiotik egingo dizu edala. Ara, Gorka, baina Tolosatik altzabiltza ba. Pasako zara gure leio paretik. Ondo. Goiuri, la vida es un carnaval, dio Gorkak. Gero hemendik diote, Goiuri, zein zaitu eguraldiak urkullu deitzeko? Zein dizu eguraldiak urkullu deitzeko? Katu, segundo bat. Lankide batek idatzi dugu. Zea ida ateatzen Inigo Natzeko kuadrotik. Eta figatzen bali mazara, zerbait ateratzen ari da kuadrotik begira Inigo, ikusten duzu? Zure atzean dagoen kuadroa? Bai. Zerbait dauka kuadroak atzean? Ez ikusten? Horrela burua ateratzen du horrela pizkat. Kuadro atzean horko izkinean da bai zerbait egiteak. Bai. Nik badakit zer den, Hori. La vida es un carnaval, Gorka, asmatu dezu. Ala, Gorka, asmatu indezu benetan? La vida es un carnaval. Etzan apenas ikusten eta. Baina Gorkak magia egiten du. Bueno, entzule, bai, horatzean naukan kuadro baten atzean iskutautan norbait jarri duen nire inoteritako argazki bat saxofoia jotzen. Damaki asteago la bueltak gure laborategitik eta ala gertatu da. Vale, gure sentimentoak, Andoni Mateos, eguzkia noiz, dio. Bueno, Andoni Mateos gaur ziklogenesiaren inguruan hariko da, baina ez dator eguraldiaren iragarpena egitera egorka. Eguzkia, egun batzu barru, uste dut. Gero hemen bai nire ere pasatze zait, perezak nirekin aldu, eta Junek dio, nire maite dut horrekin lotuta maite dut kejatzea. Begira. Bira, bai, egia esan nik visualizatu dut bapatean Goiuriren gan kejarena, baina June Romatetik barguren ere nahiko kexatia da, bai. Nik ere nere maite duta kontatuko dizuet, maite dut, ez dut bat ere maite egun bateko jaiegunak izatea. Atzo goizean jekin nintzen larumata bailitzan, eta bazkalostean konturatu nintzen igandea zela. Eta sentsazioa, nahiko, gaur berriz ere nagiak jota, behin hartu duzula ez, olako erabaki astea abiatzeko, astelenari aurre egiteko, aste artea dator, eta ja, bazoaz txampa batean, batean, erritmo utzi dit. Osteguna, zera, txarra. Ez que astelen itxurako ostegun bat da, ze gauza desagradable, ez? Ze normalen ostegunetan, nahi ostegunak gustatzen zaizkit, ostegunak, erdi asteburua dela, herri batzuetan pintxoputea, eta horrek, aitzakia bai jendearekin elkartzeko. Ostegunak gustuko ditut, baina gaurko osteguna da astelena. Eta
hain ona den zerbait, osteguna hartu, eta hain txarra den zerbaitengatik ordezkatza, astelenarengatik, eske zein okurritu zaio? Ez da, osteguna ez da astelena. Gogatzen naiz, gare baten Ostelena da. Ostiralena ez da, eta oso ondo. Ostiralena oso ondo. Jo, bauka bere xarma, bere energia, baina ostegulena, edo ez dakit, ez dauka ez da izenik. Eta egu gustatzen, azerre gaude. Como si fuese de cera. Eta bideo batez maite dut, hola batzutan nostalgiko jarri, eta gaur Extremoduroren disko hau etorri zait burura, eta hemen gabiltza. Robetarrak eta Iñaki Guojanton eta konpainia entzuten. Andoni Mateo, egunon? Egunon. Zein dut zure maite duta? Ez dauka zer ikusik nik uste zuek aipatutako kontukin. Hobeto, pixkat gaude... Zerbait desberdina, ezta? Bueno, azkeneko astea hau Italiatik ibiltzeko aukera aukiet, eta toki desberdinak ezautzeko. Eta kontuatu naiz, zenolako, herrialde batzutan, eta kasu honetan Italian, zenolako ondarea daukaten, eta nola mantentzen duten ondare arkitektonikoa diote. Eta gero etortzi da hone Euskal Herria, eta ikuste du nola ondarioi gehoz eta gehiago aidan arriskun jartzen. Hausten egea, suntxitzen, Donostiko kasua, eta beste ozein herritako kasua. Eta orduan, nire pixkat hausnarketa da, maite dutakin lotuta dijoana, ez? Babestearena, ondari hori babestea, balioan jartzea. Ze beti Euskal Herrin galtzen egian ondari hori kontutan eukita beste herrialde batera jote geha, eta balio etxite dugu. Baina ez dira kontuatzen hemene bagen itula eta baditeula oaindikan holako elementu batzuk. Zergatik ez mantendu. Zergatik ez euki dinamika hori ez, beste herrialdeetako dinamika hori ara jun behar geha bideiatzea gauza hietaz gozatzeko. Hemene berdin egitea daukau. Pixkat maite duta horti dijoa ez, babestuin behar daula ondari hori, azkenen gure historia, gure kulturan parte dalako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zer egiten du egoaizeak nekatzen denean? Zer egiten du ordulariak ordu laurdenean? Zer egiten du pazientziak zai dagoenean? Zer egiten du? Nik ez da zer egiten duen pazientziak zai dagoenean, baina ez da egite guaizean nekatu dute den hemen Euskal Herrian bizi dugun giro bizitzeko, ze atzo arratsaldean haizete guzti hasi zenean haize giro ikaragarria zegoen, pel 20 gradu, azken egunetako temperatura altuenak, eta, zoru haize ere deitzen diogun horrek egin zion nolabait, sarrera edo atarikoa egun hauetan biziko dugunari, haize gogorrak, ziklogenesia, izen asko horre bueltaka. 157 kilometro orduko haize boladak matxitxakon. 157 kilometro orduko. Takeria bat, horrek egan eramaten zaitu. Benetan, 157 bota egiten zaituzte. 100 kilometrotik gora askotan lurrera jausi beharra goten daia haizeak ez desorekatzeko, ez zaitu eramango, ez da egite kometa bat bai zinean, baino bai jauzi zaitezke, eta olakotan segurtasunagatik askotan izaten ez, lurrera erori eta hor bela gutxiago egite haizearekin. 157, bai, oso haize serioa da. Egiten du bizi lagunak amaren kartera.
Tirandoni, eguraldiari buruz hitz egingo du gaur, edo behintzat eguraldiaren inguruan, esaten ditu honen inguruan, datorren honen inguruan, zergatik gertatzen diren, gauza asko dauzkagu aztertzeko, eta ziklogen leherkorraren giroan edo hariko gara hurrengo minutuetan. Hoi da, azkenen, ja bizitzen egea, atzo esan dezuen bezala, atzo atxalde gau alden, batez gaua oso moitua izan zen. Nik arratsaldea deitu diot, atzo nahiko berandu mugitu nintzelako etxeruntz, baina gaua zen ondo sartu da gainera. Nik uste 8-tatik, 9-tatik, gaueko 12etan gidatzen net horren, eta furgoneta gaizearekin dantze igaragarrak egiten ziren, bai. Bizitzen egean, ziklogenesi lehorkor hori, AMTek eta Euskalmetek iragarri zuten, iritsiko zala, gure lurraldera, eta nolabait, kalte desente eragin ditzaken ezaugarri atmosferiko berezia dituen fenomeno bada, eta kasu hontan, garrantzitsua da jakitea lehenengo zer dan, nola sortzen dan, nola iristen dan gure lurraldera, eta iristen dan moduagatik eta gure lurraldeak dauzkan ezaugarriengatik modun batea edo bestera eragingo du, orduan. Euskal Herriak kokatzen dut toki baten nahiko berezia zentzu horretan, eta periodikoki urtean, behin, bitan, askotan, olako fenomenoak jasotzen ditu. Ipar, mendebalde inguru horretatik sortzen diren, borraska mota batzuk dira, gero ikusiko dugu nola sortzen dira benetan, eta norantzaren arabera, iritsi daitezke gure lurraldera, edo beste tendentzi bat hartu, eta iparraldera jun, edo hegoaldera jun. Hortaz, kasu hontan, sortu zen hor gutxi gora era, Atlantiar Ozeanoaren ipar mendebalde horretan, eta, toki oso ezea, hortaz, orduan, horrekin oso argi eduki dezakegu, zenolako haize mota ekarriko digun, eta gaur ikusi bestik ez dago, hegoaldi ezea, bustia, eta bar. Hortaz, oinarri bezala, kontutan eduki behar duna dela, borraska bat, ziklogenesi leherkor bat, hitzakiak gutxi gora bera pista ematen digu, zikloi bat, genesia, hau da, genesi leherkorra duen zikloi bat. Hegoaldi txarra ekartzen digunez, borraska bat izango da. Eguraldi mapak denak edukiko ditugu burun, telebistan nola ikusten diteunen, A, B, oso tipikoa da, B borraska, A antizikloia. B borraskarekin eguraldi txarra ekartzen dute, arekin normalen eguraldi ona, lasaiago bat. Kasu honetan, B bat da, borraska bat da, B presioa da, presio bajuak edukiko ditu atmosferan, gutxi gora bera, ibili izaten geha, 380, 1000 gutxiko presio hektopaskal da neurriak kalkulatzeko hori, eta hortik sortzen dira borraskak. 1000 eta gutxitik gorako presioak dituzten ezaugarri atmosferikoiek antizikloiak izango dira. Ziklogenesi leherkor honek, hortaz, 980 hektopaskal, baino gutxiagoko egoera batetik abiatzen denean deituko zaio. Hau da, 24 ordutan, oso denbora murritzean, berez atmosferikoki hitz egiten baldin bagaude, 24 hektopaskaletara jeisten denean, oso bortizki hasiko da biratzen. Hortaz, energia akumulazio oso handi edukiko du, eta lurrera iriste baldin bada, kasu honetan itsasoan sortu delako, nolabait energia oso handi edukiko du, eta hori guztia gure lurraldean utziko du. Euriteak, haizeteak, eta bar. Orduan, kasu honetan, non gertatu hori da planetan begira jartzea baldin bagea. Bi hemisferio dauzka planetak, dakigun bezala, oso ondo ikasi genuen bere garaien, eta erdikalde horretan tropikoak kokatzen dira. Ziklogenesi edo borraska handi hauek, normalen, ipar eta hego hemisferioan gertatuko dira, baina tropikoetatik urrunduta. Tropiko inguruetan ez zaie modu horretan deituko. Deituko zaie, urakanak, eta beste ezaugarri batzuk izango dituzte, gutxi gora era antzekoak direna, baina ez dira berdinak izango. Ipar hemisferioan erlojuaren orratzaren kontrako norantzaukiko dute, hego hemisferioan kontrakoa. Coriolis efektua erdian elkartzen dien momentu horretan, ez dian astuko, kontra ingo dute eta rebotat ingo dute. Oso kuriosoa, ezaugarri fisiko, berezi batzuk, eta azaltzeko konplexuak direna, netzako ere oso konplexu izango zen. Pentsa guretzako. Orduan, norantza horren arabera, hoi jakin dezakegu, benetan aurre ikusi dezakegu, iritsiko dan gure lurraldera, edo ez da iritsiko. Kokatuta daukau ipar mendebaldean, norantza dauka, eta norantza horren arabera jakingo dugu iritsiko zaigun, edo beste leku batera joango den. Orduan hori garrantzitsua da jakitea eta hortik abiatzera.
Hortaz, esan bezala, sistema zirkularrak dira, haize korronte oso bortitzekin osatuta daudenak, energia oso handia daukate, jaiotza hori esan bezala, ziklogenesi izateko 24 hektopaskaleko presioan, oso presio bajuetan kokatu beharko dira, eta atmosfera kapa desberdina dauzka, ezta? Kapa bakoitzean presio mota desberdina daude. Gorantza aite den bitartean, presioak aldatzen doaz, temperaturak aldatzen doaz, eta bar. Hau gertatuko da oso bajuko maila horietan, maila atmosferiko oso bajuetan. Horregatik baita ere, B presioaren hitz hori. Hortaz, nola sortu daitezke, zergatik sortzen dira? Ez dira bapatean nahi gabe sortzen, haizete hauek, ezaugarri ezberdinak gaude. Eguraldi mapan beti hitz egiten digute fronte hotzak, fronte beroak, ezeak, lehorrak, itsasoan gainean balin badaude ezeak, kontinente gainean sortze balin badia oso lehorrak, eta normalean hotzak iparraldetik etortzen balin badia, Saharatik etorri izaten diren korronte batzuk oso beroak dira, baina nolabait beste ezaugarri batzuekin. Ziklogenesi hauek edukiko dutena da ezaugarri ezea. Normalean itsas gainean, ozeanoen gainean kokatzen direlako. Hortaz, itsasoaren ezetasun hartuko dute, ur hori hartuko dute, gero euri izango dana, eta kargatu ingo dira. Aldi berean, bi fronte kokatuko dira, hotza eta beroa, fronte hotzak dentsitate gehiago dauka, ur akumulazio handiagoa dauka, hortaz, besterik gabe, bekaldean kokatuko da, eta beroak gora egingo du. Bian arteko elkartze horretan, batek bera, bestea gora. Bi horien artean, sortuko dan energia positibo eta negatiboak sortuko duena da, nolabait, hodei masa oso handiak. Igual hemen Euskal Herrian ez da oso ohikoa, ez daukagulako horizonte handi bat, baina Tokio horietan ez daukagun mendi inguru oso handiri gu handi gertu, ikusten dien nolabait, laino oso handi horiek, ez da kriston itxura handia daukatenak. Horiek dira ekaitza hodei potente horiek. Olako hodeiak sortuko dira zikloi batean. Baina mugimendu zirkular batekin. Oso bortitza den mugimendu zirkular horrekin. Orduan, mugimendua esan dugu, erlojuaren horratzaren kontrako norabide horretan, gure hemisferioan, iristen da Euskal Herrira, eta Euskal Herriak zer nolako ezaugarri orografikoak ditu, hola orokorren esan da. Laua da, oso gora beratxua. Oso gora beratxua, menditsua da, eta ja kostako lehenengo lerroan, lehenengo mendiekin topatuko da. Gainera, esan duen bezala, atmosferikoki oso maila bajutan kokatzen den masa bada, eta ze gertatuko da, ez dakit bezatuko zuen, Foen efektua. Ez dakit noiz baitu honen ingurun hitzein deten hemen. Foen? Foenen efektua, hau ikastoran ikasten da. Baina ja urte asko pasa dira, batzuentzat bereziki. Bai, baina zuretzara goratzen. Zuretzat izan beste, baina... Beste gabe, esan dut, menditsua da, haize eze badator, laino eta euriez kargatuta, joko du mendietan, eta mendioiek gainditu nahiko ditu. Dijoalako bere prozesuan aurrera. Mendioiekin jotzen duen momentuan, ezetasun guzti hori, karga guzti hori, lehenengo jo duen magal horren aldean eroriko da. Kasu honetan, kostako lehenengo lerroak bizituko du fenomeno honen eraginik bortitzena. Kostaldean, kostaldeko itsasoa bizitu egingo da, olatu handiek egongo dira, hortaz, uholde arrisku egongo da kostalerroetan, prezipitazio kantitate gehienak baita ere bertan emango dira, eta Foenen efektu horrekin zegertatuko da, mendiak pasa ala, kasu honetan hegoaldera etorri ala, fronte edo ziklogenesi hori, borraska handi hori, jungo da lehortzen. Energia hori utzi du iparraldean, lehortzen jungo da, eta iritsiko da barrukaldera, nolabait ziklogenesi horren arrasto batzuk geldituko dira, beste gabe. Ez dute nolabait eragin oso bortitza izango ja hegoaldean. Haizearen abiadura handi bat, baina euri aldetik gutxiago. Hortaz, joan jungo bagina Euskal Herriko kostaldeko matxitxako aipatu dezuen bezala, ezta? Haizete oso bortitzak, benetan hor jasotzen adielako momentu horretan eraginik okerrenak, eguraldi horren eraginik okerrenak. Hoiola oso orokorrean esan da zer dan ziklogenesi. Borraska bat, presio oso bajuekin hasten dena, energia asko hartzen duena, eta borraska moduan, hegoaldi txarra ekarriko du, baina oso modu bortitzean.
bezala, eskuen artetik ies egiten duzu. Hemen Xabi Tolosak txatean jarri digu, nik Hector Pascual bat ezagutzen dut, borraska deitze jo. Zatek izangoa. Xabi Tolosa laizter izango da gurekin, baina bere lagun Hector Pascual ezagutzeko moduko ere bada. Beraz, Andoni, moztu dizut hortxe musikari tartea egiteko, baina... Eta txiste txarrei tartea egiteko. Bai, txiste txarren tartea irekitzeko, zabaltzeko, baina foen efektua beraz aztertzen ari ginen, bueno, haizeak maldaren kontra edo, ez talka egin eta goruntze egitera behartzen duenean orografiak, hortik aurrera sortzen diren efektuekin edare ginen. Bai, hori da, eta kasu honetan, ziklogenesi leherkor horrek nola, balditzatzen duen, azkenen eguraldia lurralde batean, bai, azkenen segun eta ze ezaugarri ditugun. Bueno, nik uste nahiko argi gelditu dela, oso gainetik esan da zer dan ziklogenesia. Baina Euskal Herrian gaur oaintxe bizitzen aigean bezala ziklogenesi berri hau, bai, ez da lehenengoa, bai, gauza desberdinak gertatu dira Euskal Herrian eta ziklogenesi desberdinak jaso ditugu. Azkena, honen aurretik ezagunena, eta nik uste goatuko zeatela, Filomena izena jarri zitzaion, 2021 batean. Bueno, Euskal Herrian etzun horren besteko eragin bortitza izan, gehiago izan zuen Iberiar Penintsulako barnekaldean, etzalako zuzenean Euskal Herritik sartu, bai, mendebaldetik sartu zelako gehiago, Iberiar Penintsularen mendebaldetik, eta horrek batez ere ekarri zuen elurte eta izozte oso bortitzak, bai, eta azkenen horrek bai ekarri zituen elektrizitatean mozketak, azpiegituretan noraiteko arazo desente, desplazamenduetan noraitaren mozketak egon ziren, hiria handietan, kasu honetan Madrilen, Euskal Herrige bizi izan zituen arazo batzuk, ez aurren bestekok, baina bai. 2018 Bruno izeneko beste bat egon zen, ez dakit batuko zaten, ni ez oso ondo, baina saltxeatzen egon naiz, eta baita ere... Sonatzen dit izenak behintzat, bai. Bai, ez da? Bruno, bai. Ezaugarri oso antzekoak izan zituen beste olako fenomeno bat izan zen, haizete handiekin, euriteak, itsas olatuen bizitasun oso handia, eta hortaz kostalerroarentzako nolabait talka handia izan zena, eta kalte desberdinak azpiegituretan. Eta 2010ean, horrela zarrena hartuta, Xintia, Zintia izenarekin ezaguna izan zena, honek beste horren beste, bai, haizeteak, euriteak, itsasoaren mugimendu oso bortitzak, ekaitzak, ezaugarri desberdinak bere baitan hartu zituenak, eta uholde oso handiak ekarri zituen kostalerroan. Eta ni honen inguruan goatzen naiz, ze txirrindulari zan nenbilen garai hortan, eta uste lasterketa geneukala asteburu horretan, eta ekitaldi guztiak moztu zituzten asteburu horretan, ziklogenesi lehorko hau etorri zelako eta ezinezkoa zelako kalean segurtasunez aritea, oida, arrisku handia zegoela. Eta lasterketa ere bertan beran geratuko zen? Oida, ez zenun karrera hori. Tropel bat Euskal Errepidetatik horrelako izeekin, etzan plano, no? Alare aukiditeu momentuak kosta inguruan, Getari inguru horretan, olatu handiak etorri eta guri guzti. Olakoak egon die, bakizu. Jokoan parte. Bai. Xabi Tolosa izan, we don't talk about Bruno. Abesti hori jarri behar duzu. Eta Gorka gogoratzen dala Zintiarekin. Nik galdera bat. Jarri we don't talk about Bruno. Ari naiz. Nik galdera bat bai, udan askotan entzute dut dana hitza. Dana, ni txikian entzen zan, gota fria. Gota fria, bai. Gauza bera da, ziklogenesia eta dana edo... Ez desberdina da. Bale, dana bat izango litzateke iparraldetik normalean etortzen den aire masa borraska bat, bai, presio bat, nolabait iten duela koletazo oso handi bat, mingain luze bat bezala, bale? Eta mingain luze iteko momentu horretan, moztu egiten da, bai, desprenditu egiten da bere egitura naturaletik eta gelditzen da bakarrik. Bakarrik, atmosferikoki goi presioak diren gainontzeko egituren artean. Baina B presio horrek, bakarrik gelditu den B presio horrek, mantentzen ditu ezaugarri oso bortitzak eta gaina oso violentoki. Leku konkretu batean horrela. Hoi da, eta horrek egiten du nola gaiteko nahiko suntxipena eta hori normalen gertatzen da Mediterraneo inguruan. Bai, Euskal Herrian nik uste ez ditula dauki hola esanguratxoak direnak, baina Mediterranean horiek oso... Aurtengo danak Madrid inguruan bereziki eragin zuen udaran, eta Toledo inguru horretan. Han nintzen eta... Nahiko festa auki genuen, bai. Esan dezu Gorka gogoratzen dela Zintiarekin, baina ez duzu batu zergatik oroitzen den.
parrandan zeolako lagunekin. Aiba. Eta haze beldurra pasazuna, imaginatzen dugu, bai. Haze arraroa, harrapatu zintula honek parrandan. Zintiarekin parrandan. Harrapatu zintiaula, ez? Wow. Bueno, eta ze izena jarri diote ziklogenesi lehorko horroni, dakigun bezala, beti izen bat jartzen zaio. Bai. Ezta? Bueno, kasu honetan, Erresuma Batuko estazio edo meteorologia zerbitzuak jarri dio, behiek detektatu zuten lehenengoak izan zirelako, eta jarri die Ziaran izena. Ziaran. Bai, jatorri gaelikoa duen hitz bat omen da, bueno, euskaldunak izango balia detektatu zutenak, bai, izen euskaldu bat eduko luke. Piskatola funtzionatzen du honek, azkarrenak hartatzen duena. Tartalo izan guapoa da. Politia izango zen, tartalo ziklogenesi leherkorra. Tartalo ziklogenesia. Bueno, euskaldunak izan da Ziaran ere ditzeokiko zutzen, ez? Ziaran bada euskala bizena. Bida, egia, arrazi dezu. Bai. Ez da git. Bueno, Ziaran edo delako horrek, Euskal Herrian zen olako eguraldia ekarri digu, edo ze iragarpenak daude oso gainetik botata, bai? Ez hauek azkenean baitere berritu behar dira, seguruna eraldatu direla. Gutxi gora bera, aipatu duen bezala izete oso handiak gertatzen ari dira, gertatuko dira gaur eta biharko egunean, 120 artean, badaude hor punta askoz altuagoak, esan duen bezala ia 150ko haizeteak, hauek batez ere Bizkaiako kostaldean baita Araba mendebaldean gertatuko dira, haizete bortitz hauek, tartekatuak izango dira, ez da denbora guztien haizete bat egongo, bai, olako momentuetan euriteak eta haizeteak tartekatuak izaten dira. Zaparra mardulak hortaz oso modu intentsuan baino kontzentratuta, gero tarte lasaiak egongo dira. Kostaldeko, itsasan olatuak baita ere 5-7 metroren gurukoak, hortaz kostaldean ibiltzeko oso arriskutsua, Donostiko Paseo Berri eta moztu da, eta haize horrazia. Hoi da, horrazia, hoi da. Bai. Txidaren monumentuaren inguru horretan, oire moztuta dago, segurtasunagatik, logikoa bezala. Zu Getaria, errepidoiek ez, esango nuke Zarautzetik abiatzen direnak, Laga eta Laida inguruko errepidoiek, Euskal Kostako edozein errepide uste dut, nahiko egoera arriskutsuan edo bintzat kontu zibiltzeko modukoan da. Bai, eta horri lotuta gero itzengo deu, ze garrantzitsua dan jakitea, benetan, lehenengo iragartzea olako egoerak, eta gure lurraldea prestatzea horren aurrean. Beste kontua da, bai? Eta hor lanketa handi bat dago. Baina, Eusko Jaurlaritzak hortaz, abisu hori, laranja tarteko, bai, batzutan horia, bestatzutan laranjak jarri ditu, egun hauetan, hortaz, guazen sartzea pixkat ze esan nahi duten abisu horiek, bale? Hor badaude nolabait sailkapen mota batzuk, eta abisu horiaren barruan sartzen diren egoera o gertakari meteorologikoak normalen 180 hartzen dute. Ohikoak direnak eurite konkretu batzuk, ez dinak oso bortitzak, baina normalean egoten diren eurite normalak, baina pixkat intentsoak diren horiek, izan haizeteak baita ere, uholde txiki batzuk, eta bar. Bai? Arrisku puntu bat bai daugate, baina ez da oso arrisku maila altuko egoera bat. Laranjak, eunekoetan itziten ari balin bagera, 110 jaisten dute da. Oso momentu konkretuetan, urten behin, bitan, gutxitan gertatuko da. Bale? Arriskua ja biderkatu egingo da, horiaren aldean, eta leku batzuetan, oaintza aipatu den bezala, agian kale mozketak egon behar dira, edo nolaiteko restrikzio mota batzuk egon behar dira. Eta gorria oso gutxitan gertatuko da, oso gauza puntualak izango dira, batzutan urtean ez du eukiko beste atzutan igual behin bakarrik eukiko dugu, alerta gorri bat, baina berriro lotuta dijoa berdinarekin, bai? Oso momentu konkretutan, gertakari oso bortitzak gertatzen diren momentu eurite, elurte kasu honetan, handiak, uholdeak, bai? Holak kalkulatzen dituzte alertak kasu honetan Eusko Jaurlaritzak. Bueno, eta azalduta ziklogenesiaren ezaugarri nagusiak baita ere gaur biharko egunean igual etzia indar gutxi goiko duen ziklogenesi Ziaran horren iragarpen txikia eta abisuak nola kudeatzen diren jakinda. Pixkat, hausnarketa egin behar da, hau ez dela gertatzen zergatik, bai, hau da, arrazoi bat badago atzetik.
Eta klima aldaketak eta klima aldaketaren paradigma aldaketa honek nolabait eragina handia dauka olako egoeretan. Ez egoera sortzean, baizik eta egoera hauek biderkatzean, edo ezoikoak diren momentuetan gertatzean. Bai? Kasu honetan, olako ziklogenesiak udazken, negu, trantsizio horretan gertatzen balin badira ere, bai, gertatu daiteke aurrera begira, ziklogenesi leherkor hauek, batean uda garaian jasotzea, edo udaberri garaian jasotzea. Bai? Hortaz, klima aldaketari guk eragiten ari garen kalte guzti horiek erreflejatuta ikusiko dira olako ekimen edo ekitaldi naturaletan, bai? Bento natural hauetan. Temperaturaren igoerak, kasu hontan baita ere, eragin dezakena itsasoaren temperaturaren igoerak horrelako fenomenoak areagotzea. Ez da bakarrik frente hotz, frente beroen arteko talka, itsasoa oso beroa alin badago, egoera hori atmosferan ere erreflejatu ingo da eta aktibitate bat sortuko da. Nola berotzen dugu guk gure ura? Normalean, itsasoko ura kasu honetan, batez ere temperatura atmosferikoaren igoera batekin. Poloen urtzea, gezaren galeran, itsasmailaren igoeran, badia nolabait ekimen edo gauza desberdinak eragingo dutenak baita ere meteorologian. Ez da gauza bat aparte di joana. Horregatik jakin behar duguna da kasu honetan da gure lurraldeak antolatu behar direla pixkat horri begira. Eta batez ere kostaldeko inguru eta zari naiz. Eta gure kostak oso zaurgarriak dira. Bai, daukagu eraikita kostalerroaren azkeneko milimetrora arte. Geroz eta ekaitza, geroz eta borraska, geroz eta ziklogenesi leherkor gehiago etortze balin badia, geroz eta maizago moztu harko ditugu errepideak, etxe bizitzak, baita ere, nolabait, uholde handietatik nahiko gertu ibiliko dira, gure kaleak ere inundatuko dira kasu honetan, eta horren aurrean zerbait egin behar da. Berrantolaketa bat behar dute, nolabait esateko gure lurraldeak. Eta hau, Amerikako Estatu Batuetako leku batzuetan, Floridan adibidez, hasi dira sortzen azpiegitura, ingenieritzatik abiatutako azpiegitura oso potente batzuk, ze hor periodikoki uholde oso handiak egitzen dituzte, ur hori nolabait xurgatu eta bideratzeko. Baina han esaten dute horrelako ekintzak 20 urtetarako bakarri balioko dutela. Gero berriro beste zerbait beharko dela, beste egoera baten aurrean horri aurre egin ahal izateko. Hortaz, kontutan eduki behar duguna, antolaketa ona behar deula gure administrazioetatik, lurralde antolamendu oso potente bat, plan estrategiko garrantzitsu batzuekin, holako egoerei aurre egin ahal izateko. Eta erronka nagusia nik uste jamai gainen badagoela, baina zer egin handia dago aurretik. Gaurko osteguna gris eta ilun xamarra bagenuen, Andoni Mateosek egin digun etorkizunaren aurreikuspenak ere, ez du gehiegi laguntzen, buru makurrau altxatzen, baina egiari zor gauza kontatu ere egin behar ditugu, ez da? Ez da hemen tristura transmititzagatik, beste gabe errealitate bat da. Eta errealitatearen aurrean jarri beharra daukagu, ez dela behin da berriro, esaten da bezala, gizakia da pertsona izaki bakarra planetan, harri berdinarekin bi aldiz, estroputze egiten duena. Kasu honetan beti ongo gera zirkulu berdinean, bukle berdinean sartuta. Eta evidentziak hor daude. Historikoki, horlako egoera meteorologiko oso muturrekoak gertatzen ari dira. Lurteak, uholdeak, euriteak, haizeteak berdin du. Baina, goazen gure lurraldea egokitzea. Goazen gure azpiegiturak horren aurrean erresilientegoak bilakatzea, ezta? Hor dago, eta egia esan hortako espezialista pila batek dagoeneko jalanen badabiltza ikerketan eta nolabait, ikerketa horiei aukera bat eman behartzaile, aukera praktiko bat behartzaile, ez da dena erabaki politiko, turistiko... Eta adostasun zientifiko ikaragarria dago guztionen inguruan, beraz, ez da iritzi kontu bat dagoeneko. Ez, igual bere garaian hasi zanean, izan ziteken iritzi zientifiko oso txiki bat, baina gaur egun mundu mailan oso evidentea den zerbait da. Hortaz, kontutan eduki behar den zerbait.
Andoni Mateos, agurtu egingo zaitugu, eta segituan Madrid ingurura egingo dugu salto Xabi Tolosare agurtzera, baina tira, bi aste barru edo, Andoni ikusiko dugu berez Mentxe izango, bai. Eskerrik asko ondo izan. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 2 minutu goizeko 11 izateko eta informazioari heltzeko hitzordua iristeko, baina ezertan hasi aurretik galdetu behar diogu Xabi Tolosari, zer moduz dagoen bera, baina batez ere zer moduz dagoen Hector Pascual. Xabi Tolosa, egunon, gaia serio. Kaixo, egunon. Que entzundet, Hector Pascal eta bapaten etorri zaitola memoriara tipo hori oso laguna da. Ez da existitzen, asmatzen dut, existitzen abertik izan. Lotxagabea. Onartu gara, beida, jatea jazu, sentitzen dut. Baina, segurazki entzulen artean, igual egongo te da, igual Hector Pascual batetan nahi dugu antxe, azaldu da dila. Deitu telefono honetara. Googleen bota eta Hector Pascual pillo bat daude. Bai, LinkedInen, front-end developer, software engineer and not worldwide. Baina non bizi da. Anoetan bizi da, ez dakit. Barcelona eta inguruetan jartzen duen. Euskaldunen bat, balin badao, Hector Pascual, badakizue. Sekzio apartan, elkarrezketengo dugu. Pascualito. Borraskas, el borraskas, lehitzen die, horretik. Aizu, Xabi, azken ordukoaren bila, baina pixkatola amu modura, badakit gaur eragarri ondo prestatu zula zure sekzioa, oikoa den modua. Eta zein izango da gaia, segituan helduko diogu eta. Itxuen, baina gakoa da, hoi da gakoa. Hoi da gakoa. Melodia, ez da? Hoi da. Hori da WhatsAppera zerbait iristen denean? Hori da, ez? Osea, hortzaz hitz egin behar dugu, WhatsAppeko notifikazioetaz? Ondo edo gaizki irutzen zaizu. Ez da, aukeratu, Baina, txen, naiz eta guk esan, imaginatu esaten dugula gaizkiru iruditzen zaigu, zuk horretaz hitz egingo duzu. Bueno, ni moldatu naiteke, osea, lasai. Guazen, azkena. Ondo iruditzen zaigu. Ondo da, azken ordukoaren bila egingo dugu segituan salto, naiz irratiaren estudio zentraletara egoi belategi, oizeko 11 kortxe ditugu segundu batzuen faltan, egunon? Egunon baita zoi ere, azken ordukoarekin gatoz bai, eta Gazara begirakoa esan behar, Israelgo soldaduak Gaza hiriko kanpo aldera heldu direla ziortatu baitu armada sionistak. Hauen helburua Gazako zerrenda bitan zatitzea litzateke, baina dagoeneko baja ugari pairatzen ari dira. Aste artean esaterako 15 soldadu israeldar hil zituzten Hamasen miliziek Tel Avivek berak baieztatu duenez. Israelgo armadako brigada general Itzi Kojenek azaldu duenaren arabera, esandakoa, soldadu israeldarrak Gaza hirian sartzear leudeke. ב-7 לאוקטובר החמאס בחר לצאת למלחמה שהוא בחר בה. Dena den, gerra bizkor baten aukera erabat baztertu du generalak eta gerraren garapena ikusita, gatazka luze batez ohartarazi du. Badirudi operazioaren helburua Gazako zerrenda bitan zatitzea dela, iparraldeko zatia okupatzeko edota usteko zuzenean. Hala ere, ezagunak dira barkatu momentuz Tel Aviven benetako helburuak. Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak ziurtatu zuenez, Gaza erabat aldatuko da gerra amaitzen denerako, baina ez zuen gatazkaren osteko plan zehatzik aipatu. Gazara begira gaudela beraz, baina gurera baita ere eta zentzu horretan, esatea, gaur osteguna izan da osoko bilkurak ditugula. Nafarroako parlamentuan bezala, baita Gasteizkoan ere, bertan kontu fiskalak, besteak beste eztabaidatzeke, baina zertxo baita aurrera atzera, egin dugu barkatu, hezkuntza batzordeko lantaldearen lehen 2 bileretan EAJak eta PSek errefusatu egin dituztelako EH Bilduk hezkuntza lege proiektuari egindako funtsezko zuzenketa guztiak. Oztopo sistematiko hauek ezatoz bat hezkuntza itunaren jatorrizko izaerarekin, ordukoan desadostasunak negoziazioen bidez konpundu baitziren. Ponentziaren bileretan, horma bat topatzen ari da Ikoitz Arrese EH Bilduko parlamentaria. Koalizio Abertzaletik adirazi dutenez, Arresek hainbat zuzenketen defentsa egin du testuinguru eskainiz eta bere arrazoi bidea azalduz, baina esandakoa EAJaren eta PSren erantzuna etengabeko ezezko bat izan dela, jatorrizko testua, edota Jaurlaritzako alderdiek aurkezutako zuzenketak EH Bilduren proposamenak baino hobeak direla ziortatuz. Pentsa, EAJak eta PSek errefusatu egin dituzten artikuloren artean
euskara berezko hizkuntza bezala aipatzea dagoela autonomia estatutuan bertan jasota dagoen moduan. Beraz, badirudi oraindik ere polemika ekarriko duela, hezkuntza legearen proiektuaren garapena, badirudi 3 bileretan soilik izango lituzketela zuzenketa guztiak prest, gaurko erritmo horretan jarraitzen badute, alegia Lakuako gobernu bazkideek euren zuzenketak inposatzen jarraitzen baldin badute. 11:02 minutu informazio praktikoari aipamena beti bezala, eta gaurko egunez kieran ziklogenesi leherkorra dugula albiste 157 kilometrotako aizetek hegalaldiak bertan bera ustera behartu dute gaur goizaldean, bereziki Bilboko Loiuko aireportuan 13 bat hegaldi izan dira bertan bera gelditu direnak, eta errepideetan ere esan behar dezenteko korapiloak izan direla, bereziki Txorierriko Nazional 637 errepidean, sondika parean, baina bertatik azken ordukoa dugu baita ere normaltasuna bermatu dela era bat, eta badirudi une honetan behintzat ez dagoela aparteko goraberarik Euskal Errepide sare nagusian. Dena den, badakizue, egun umela eta izetxoa izango dugula, beraz, arretaz gidatu mesedez gaurko egunean. Onaino momentuz, eguerdiko 12etan bueltan izango garela informazioaren ariaren 2. edizioan. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, hortxe azken ordukoa, eta guk aurrera egingo dugu, hain zuzen ere, Madrideraino salto egiteko. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Xabi Tolosa Madridetik zuzenean, guk Madridera salto egingo genuela esan dizuegu, baina hori bai, salto hegazkinez ez du egingo, ez dago giroa eta hegazkinak hartzeko, telematikoki egingo du. Gerturatuko da gurera Xabi, baina beste modu batera. Urrutitik, hori da. Zigertatzea izu WhatsApparekin. Beda, kontua da, esplikatuko dizuet. Lehendik eta behin kontuatu zate, dagoeneko ja turroiak eta saltzen dituztela, ja ofizialki ja Gabon garaien gaude, ja Maraia Karaia hasi da kantatzen, It's Christmas. Baina aspaldin, ez? Ez, baina nik esango nuke gaur dela eguna, ze Maria Karai esnatu egin da. Bai. Esnatu egin da, bera... Urte kutxa baten sartzen dute, Gabonan pasata gero, eta azaro eristen denen, hor esnatzen dute, Mariah Carey. Nik esango nuke, guen dela lau aste ja zegoen txokolatezko turroia supermerkatuetan, eta netza da lehenengo klik hoixera. Lehenengo dago, baina gerez eta lehenago azten dira. Kontua da, turroia zaparte, Gabonetara begira, dagoeneko ja kuadrillakoak badituzte, ja zidiela, ja, Gabonetako urteroko afaria antolatzeko prestakuntzak eta egiten, eta zein jungo gehan eta zein izgean jungo, eta nik izan, baina handikan azaron gaude, baina egia da gero, denbora zetxun gainera etortzen zaigula, eta lekurik ez dagoela, eta jatetxe guztiak eta okupatuta daudela. Eta refleksio bat izan nun alde hortatikan, esan ez, eskerrak, naizta ni hemen Madriden nagoen eta urruti nagoen, eta nire lagunen historietaz eta naizen enteratzen, baina eskerrak WhatsApp hor dagoela. Eskerrak. Nola konektatzen gaitu, nola teknologia berriet, oso berriak diaztia, baina teknologia tik hauek nola laguntzen gaituzten elkarrekin egoten, ni hemen sekzio apartan zuekin egotea, eta zuek nerekin egotea, hori ere baliatzen dute. Eta hori, pixkat refleksio horretan, pentsatzen egon nintzen, nola lagundu duten sare sozialek distantziako harreman horiek mantentzen, eta horri esker, zure aspaldiko lagunak, edo unibertsitatekoak, edo ez dakit nongoak, eta nola lankideak, eta haiekin eta nola urrunera mantendu ditzazkezun harremanak. Eta aspaldi, Inigok enkargu bat egin ziten, eta eskatu ziten lagunen klasifikazio bat egiteko. Ez dakit goatuko zate, baina grabatuta dago, sekzio apartan aipatu zen, sekzio apartaren mitologia. Gauza esaten dira, sekzio aparta deituriko tarte honetan, erdiak aztu egiten ditugula. Oso gaizki egiten dezuen. Nik hemen daukat dena apuntatuta, esan zen duten honea etorriko zinatela, sekzioa egitean nerekin. Eta sushia. Eta sushia hartuko genula. Eta, nik gauza asko esaten dira, baina nik hemen dauzkat ondo gordeta. Eta entzule asko kere baita, badakit Laster ingo dutela enziklopedia, sekzio apartaren enziklopedia irikiko dutela. Hola,
datu guztiak eta mantentzeko. Bueno, kontu da, Iñigok eskatu zitela, goatze balin bazeate, lagunen klasifikazio moduko bat egitea. Ze lagun mota eta nola, eta bueno, egia da, oso eduki luzea atera daitekela hortatik, baina pentsatu nun bai, WhatsAppeko laguna edo haien konportamentuari buruzko klasifikazio txiki bat bai egin genezakela. Eta horrekin nator. Sartu nintzen ere WhatsAppean, eta goitik bera denak irakurri nituen, hornezkan kontaktu guztiak eta talde guztiak, beldur pixketere sartu zizeten, ze deskubritu non, 4 talde bat zaudela, ni bakarrik degonak. Niri hori. Gertatzen. Jendea isil juten da, eta bat juten da, bestea juten da, eta baten zu bakarri zaudet. Zen naiz, nire hemen tristea naiz. Jendea ez da agurtura egiten. Antxonteieriak, nekatutak bakarrizketan, esaten zuen, nola, gomendio bat ematen zuen, WhatsApp talde batetik ies egiteko. Bota. Esaten zuen, ezin zarela zu izan lehenengoa. Joan behar dela, ziklista joaten diren bezala bata bestearen atzetik aprobetxatzeko izaren kontu hauek inegok ulertzen dituen kontu hauek. Orduan, lehenengoa joaten danean, orduan aprobetxatu joateko. Baina, esaten zuen, bereziki hona dela, ze, claro, jendea serretuko da lehenengoarekin. Perdon, Xabik taldea utzi du. Tardun jendea aserretu egingo da, eta agian norbaitek esango du, Xabi, ze kabroia. Tardun esaten zuen, orduan, zuk idatzi. Xabi, tio, iaizi, kabroia, eta mezu hori bota, eta taldetik joan. Eta aldein. Eta orduan, baina, hor, ja sortu duzu narratiba bat Xabiren aurka, eta orduan mundu guztia Xabiren aurka geratuko da, eta zuk, iesin dezu. Bere kulparen gatik nikoa. Osa, nik badara mazkit, 3 hilabete, notifikazio giristez ezkit, ez dut ez jakin ditalde honetaz, baina, bestea da gaiztoa. Baina, aldi berean, imaginatzen dut, pelotoi oso bat, taldetik ateratze balin badala, gehiagi itxoite balin badezu, hori ze batematek idazte balin badu, baina ez balin bada taldetik joaten, ordu narratiba aldatu egiten da. Ja, egia da. Imaginatu, ni bani joa taldetika. Eta goiurik esaten du, nire baita bani joa. Eta maiek idazten du. Eta esaten du, bi hauek ikusi dituzu ez gaizki, baina mantentzen da taldean. Eta orduan, Iñigok alde naizun taldetikan, baina ja ezin du. Ulertzen? Ja, sortu olako testu inguru moral bat zure kontra jarri dena bapatean, ez da? Bai, hori da. Gero hor badaude ordutegiak ere, ez? Osea, jendeak gauaren isiltasun hortan, pixkate... alebosiaz, ez? Pixkatola jakitu... Gau ez alditen duzu taldetatik. Nik gaur utzi dut talde bat goizeko 3etan. Ikusten? Aiba, baina ez alarma jarri zen nun. Ez natuta. Ez natu egin naiz, banau hielako arazotxe batzuekin, eta ez natu egin naiz 3ak aldera, eta ezin lo hartu, eta orduan, mugikor hartu, eta WhatsAppa begiratzen aritu naiz, eta batean ikusi dut, interesatzen, ez batere interesatzen zitzaidan talde batean nengoela. Oso espaldikoa zen, taldea? Bai, espaldikoa. Eta mantentzen, jendeak idazten zuen, edo... Ez, oso gutxitan, eta horretik aztoa nuen, baina gaur esan dut. Hau da unea, alde egingo dut, ies egingo dut. Ondo indezu, segurazki. Azken finean da osasun mentala pixkete baita, ez? Azkenen daukagu, zarat asko daukagu gure mugiko horretan eta gure buruan, eta pixkatola lasaitasun hori nik uste ondo tortzen dela. Bueno, esaten dizuen bezala orduan, badauzkat hemen klasifikazio batzuk, eta esango jazue zuek, aietako baten bat konsideratzen zaten, edo, akaso, igual, ez duek ezagutzen dezuen, edo badauzk ezuen handekotak hauei buruz. Lehenik eta behin... Espiritu lehenengo, bai, galdera timar nizun, baina azaldu. Bota. Ez, ea gu sentitzen garen, baina norekiko, ez? Edo, ez dut oso lortu. Bueno, zer gauz, zu sentitze balin bazea hauetako bat, edo zuk ezagutze balin badezu hauetako bat. Hori zen litek. Ados. Lehenik eta behin daukagu agerpena, aparizion, bezala, ez? Da pertsona bat, idazten dizula bakarrikan, ez dizu inoiz idazten, baina favoreren bat, edo galderaren bat balin badauka, orduan idazten dizu. Agerpena, oso ondo azen. Eskala da, agerpen bat. Eta esken idaukat bat gainea, urte betean 2 aldiz bakarrik idatzi dit. Bat izan zen, etxe aldatu zala, eta bere bizilagun bat nik ezagutzen nun, eta kapazan nintzen eskatzeko bere bizilagun berri horri, bere wifiko kontraseina. Boa. Agerpen. Bai, baten, esan, zemuz, aizu.
eta hor ja, eta beste behin idatzi ziten, lagun honek iten, bueno, laguna, ezaguna esango nuke ja, uso zaurituak eta reskatatzen ditu. Oso lan txukun erutze zait, baino momentu horretan kanpoan zegon eta bidali zion norbaitek argazki bat nere auzoan aurkitu zutela uso bat zaurituta. Eta idatzi ziten boixen, gaueko ordu batak inguruan, esan ez, aizu, zemuz, aizu, beida, argazki hau, uso bat dao zaurituta zure auzoan. Baukazu jutea, abertzemuz da hon. Eta, claro, enekin ez da zer rantzun, eta egia ni momentu horretan ezin un, enegon disponible, baina disponible egon ezkio, ze hostia esate tipo nahi. Ja. Claro, beti txintxokeritan aitu nahian, bueno, hori. Orduan, ez dakitzuek ez dautzen dituzuen olako agerpenak, baina, bueno, oso jende arriskutsua. Eta gaina utzi diazu pentsatzen kontzeptu batekin, esan duzu ja, laguna ez guen ezaguna, eta WhatsAppetan eta sare sozialetan ez dugu erabiltzen ezagun hitza, denok lagunak dira. Bizitzan esaten duzu, laguna, hori ezaguna da. Baina WhatsAppen denak dira WhatsApp lagunak, Facebooken denak dira Facebook lagunak, ez dugu erabiltzen Facebook ezaguna, hori da nire WhatsApp ezaguna. Denok jam, nola hor barrun daude lagunak dira. Hau da, eragin estatu batu arra, Handenak dira, denen lagunak dira, ezaguna kontzeptua ez da existitzen iaia. Zazpipestako biletea ino gezurrezko antzen da hori, baina bai. Bai, baina horrela, elkar lagunak, friends, denak dira lagunak, pixka tortilla ator. Claro, lagunak. Agerpenaren inguruan galdera bat. Ze bai, esan dezue, ezagutzen dezuela lagun agerpena dena. Baina, mai, izan zara zu noiz agerpena? Zagian batzutan ez gara konstiente gu izan garela. Askotan, seguro, bai. Benik batzutan egin agerpena ikusita, aurretik banuela audio bat pertsona horrena entzun gabe, agerpena egiten duzu bi pausotan. Ostras, barkatu, joen ikusi, oain txentzun zure audio, eta gero, pixkatzen moz, da gehi hirugarren golpeaten aizu, favorat eskatu behar nizun. Claro, baina itxin diten ez, lehenengo ez gatzeko oso evidentea. Nik sekzioaren bukerarako nekoan gordeta aholkua, baina antxe botako izut. Ze behar bali madazu, esan. Ze, okerrena da, kaso eitea, zemuz, ez dakize, handi 5 minutua orduan gauza galdetzea. Gauzak, rentez. Esan, haizu, ontarako idatzi zu, eta gero ja, barkabaina eskatu, enizun erantzun, ez dakize, baina, pum, pam, holaxe, inberko zenuke. Oidan ere aholkua. Hemen gorka esan dezan nahi dio inigo, jaja, niri egin dit. Bueno, baina bai, idatzi zenian lenguan gauzat eskatuz, eta gaur bertan bialiko izugu gorka, astutan egoen, eta bai. Baina ez da izan agerpena nere kasuan, ez izan da gehiago ostras gorka barkauen unikusi eta bialduko izut. Etzan, orain favorat eskatu hori zut trukean. Baina akaso pentsatuko duzte favoren bat eskatzeko trukean gorka. Hori ere izan dut. Eskatzeatik ez galtzen. Beraz, agerpenaren kontzeptu gardi geratu zaigu, agerpen. Beste bat daukat, enekin zeizen jarri baino irrika sortzailea da. Edo, ez dakit da, cliffhanger edo clickbait edo horrela. Da, pertsona bat, ze idazten dizut esan ez, ikuste ganen zehose kontatuko dizut. Piskat, hyper bai izan liteke. Hyper sortzen du, eta irrikamari, ez dakit nola dituko neoken, baina xe da, como... Irrikamari asko gustatzen zait. Irrikamaria. Orduan, klaro, esate dizu, eta zetik ez dizu aprobetxatzen, zetik ez dizu kontatzen ez eske hau aurrez aurre hobeto esplikatzen da. Eta uzten dizu, saber, noiz ikusten dizun. Eoteko lasai eta kontatuko izut. Claro, dena ondo, baina boa. Eta zuk badakizu, hartuko dut artea, lasai egoteko mito badala. Hombre, noiz betikoa, noiz ikuste gehan, eta gehatuko altzea. Orduan, hoi nire ustez da irrikamari. Azken finean hor ustein dizu, eta hortako ez errez esan, eta elkarrik uste ganen, orduan aprobetxatu. Ni pixkat irrikamari naiz, irrikamari zea. Ba, nahi zan. Bartxe daukau. Beste klasifikazioa, hemen daukat zorioneko laguna. Zorioneko laguna. Zergatik da zorionekoa? Zorioneko ez dituzulako egiten. Urten, bi aldiz bagarrik elkarritzeiten dezue, eta da bata bestearen urte betetze egunean. Edo, are okerrago.
behin bakarrik. Eta da, bea, goatzen den zure urtetaz, baina nola zuk ez dakizun bere urtek, noiz dien. Hoxe sabernu. Bi aldizua da gaitzerdi, ez da bain gaizki orekatuta dago harreman hori, baina eske askotan izaten da, zuk zorion duzu eta berak zuez, edo berak zu bai eta zu gero etzara oroitu. Claro. Arrakala egoten da zorion lagunen artean. Bai. Hortan mentzat, ikusten dut denok daukagulako norbait, eta hoxe, lehen maiek esatezun bezala, hau zer da laguna, ezaguna, alde batetik zoriona opa dizu, baina bestetik beste zer ez dizu opa. Hori da. Maiak ere badaude horrekin, nik daukan lagun bat, beti bidaltzen dula horrelako fotomontaje bat, rotulu batekin, zure argazki zar batekin, eta esango nuke taldeko guztiei horrelako argazki zar berreskuratzen, zorionak ez dakitzen, zorionak erdimemek zoriontzeko eguna. Hori izango zen beste kategoria zorioneko lagunan marruan. Memeloak. Memeloa, justu urrengoa, meme lagunan dukan jarrita, baina memeloa izu horre gustatzen zait. Eta justu urrengoa zen, askotan iruditzen zait, mugikorroiek diela Alejandriako liburutegia bezala. Osea, mesedez, ez zaila ezer pasa, ze gordetzen dituzte, argazkizarrak, montajeak, oain dela 3 urte bidalitzen un audio bat, Kriston Parrak botatzen dituzten, eta gordeta dauka, eta bapatean gogorarazten dizu eta bidaltzen dizu. Edo aspaldi fotomontaje bat intzizuen, eta gordeta dauka, eta hori bidaltzen dizu. Osea, da, dena hola komunikatzen da. Osea, meme bitartez, memelari gustatu zait, edo memelo oso gustoko dut. Eta variante bat dago, eta da, bere buruaren stikerrak egin zitun, eta hori bakarrik erabiltzen du. Ez du beste memerek erabiltzen da, bere burua bakarrik. Bere burua pozik, bere burua triste, bere burua parra egiten, baina bere burua bakarrik anta. Ez tekitan, edo oso egozentrikoa, edo testu etzaien gustatzen, baina hor dago... Nik hemendik abixu bat eman nahi dut edo aldarrikapen bat egin edo... Ados, bota. Oso creepyak iruditzen zaizkit, umeekin egindako stikerrak. Pila bat daude, jende askok erabiltzen ditu, aserre zaude eta ume txiki baten argazkia aserre edo... kotillo bat jakin edezu eta ume txiki bat horrela zumoa edaten en plan kontatu eta oso ospetsuak dira, oso zabalduta daude eta dira ume txikien stikerrak eta iruditzen zait ez dakit pixkat arraro egiten zait, ez zuz ezagutzen ume hori izagizun nondik atera den eta dena ukitza mugikorran argazki pila bat ume txiki ugarirenak pixkat arraro eta creepy. Bai, ondo ikusita, ze claro, nik uste dara kontrastea, ez grazia egiten duen bande, ume bat da, inusientea da, baina baten ikusten ez du argazki baten, pertsona heldu bat bezala, zer reakzionatzen, edo komentario heldu bat egiten, eta jaja, hori oso grazioso. Baina egia da, hori bakarrik erabiltzea. Eta gero, norbaitek esan lezaken ere, stikerrak ere, ez direla aproposak, baina ez dakitzen, niri gustatzen zaizkin, nik 3 stiker erabiltzen ditut. 3? 3 dira. Direla, Goenkaleko Maria Luisa, Mari Purtzilalena esaten. Joxan Tolosaren argazkidat, bai ala iruditzen zatak esaten. Eta Nerea Ibarzabal bertsolariaren bat, horrela urpegia, horrela pixka triste, eta lagundu jartzen duena. Lagundu? Gezurra beste erabiltzen duzu. Zein erabiltzen dut? Ez da kontatu. Da, bat, mezua da, nahi duze abestea, nola da, oasisen kantu mitikoa? Baina hori ez dut erabiltzen. Ez dut erabiltzen. Egia da, non dago stiker hori? Ez dakit. Ez, baina mugikorra aldatu nuen eta galdu egin nuen stiker. Esan dizuet, mugikor batzuk Alejandriako liburutegi bezala dira. Eta horiek, ondo zaindu berdia. Egia da. Bueno, informazio asko dago. Xabiri kontatu egingo diot. Zan, Inigo Asensioren argazki batekin egindako stiker bat, gitarrarekin, eta esaldi bat zela, nenas oskanto Wonderwall. Eharra, Inigo, eharra. Bai, baina okerrena da, nik ez dutela Inigo Wonderwall abestu. Baina, mesedez, memea teatzeko zan, mesedez. Ja, memea teatzeko, memeloak zuek. Memeloak denok. Klasifikazioa jarraituz, pixkat, oain gaine esan dezuela, umen asuntoa, nik hemen apuntatuakat gurasoak direnak. Osa, guraso kontzeptua dauketenak. Eta da, bere semearen argazki bilatzen dizkizute, naiz eta ez eskatu,
Eta hori, bueno, behintzat argazki hor dago, pasatzen da, lehenengo komentero egiten, ze graziosoa edo, ze ondo, eta iristen da momentuan, non arrazia beltzizu, eta ja, ez daukazu erantzuteko, hizkuntzak nahiz da oso aberatsa izan, zuk igual ez daukazu hainbesteko bokabulario erantzuteko. Horrelagotan behar dezu sticker bat. Osea, mesedez gehiago ezin dut gehiago. Xamurtu. Bai, en plan, uzkurtzen ari zait bihotza zure seme alabaren irudiak ikusten. Ezin dut gehiago, mesedez, arren gehiagi da, bai. Ni izan nahi zoietako gurason bat, hemen irudia behin eta bero bideok, eta guen ja adinaren arabera, guen igual ja esain beste. Eta hor beste atal berezi bat irekiko nuke Aitona Monentzako, Aitona Monen bideo, osea, bueno, hiloben bideoak zabaltzen dira, ez dakizu nola, banirea, kompetentzia lehia dago eta guzti. Hor dago, eta inkluso igotzen dituzte perfileko argazki bezala bere hiloben argazkiak, behienak izateko ordez, eta dago generazio bat ez du ondo neurtzen ze jarri perfileko argazkien, eta hori bai interesgarri iruditzen zait. Aitona Mona benetan aportazio txukuna iruditzen zait. Eta ez da argazki kontua bakarrik, esango nizuke, baita dela konversazioan bertan, gertatzen da, en plan, aizu, nire laun batea izia kontatzen, nire arreba gaixo dao, baina medikuek ez dakite zer daukaten, eta hori dena, eta esate izu, Martintxo ere gaixo dao, eta ez dakizeta, baina, nola mandiozu bira, eta zure seme-ale baita itzeiten bukatu ezun? Osea, ez detu lertzen? Baina, bueno, gertatzen da. Zuk esatezu, izan zehala horrelakoa, baina baina semearen adinaren arabera pentsatzen dela, Osea, guen ja iritsia momentu bat, noizbeinka pasilloan gurutzatzen garela, eta igual ez daukat aukera inbeste bideo grabatzeko berari, eta igual ez baina, bueno, komentariok segurazki jarri, gure alai ez dakiz zer, gure alai ez dakiz zer. Bai. Baina ez da, ja guapoak ez dituzlako ikusten, ez? Ez da hori, oiturak edo ez dakit, edo aldatzen dugu gaia, edo igual jartzen dut emezu bat, nun jartzen dut, nik ez dut hitz egiten nire semeari buruz. Alairi buruz, ja ez dut aipatzen, ez? Ze lotxaga beha, jende lotxaga beha. Olako jendea. Vale, klasifikarekin jarraituz, daukagu ere baita hitz gutxikoa, eta da beti okei, edo zuzenean behatz potolaren emojia igotzen duena. Eta, klaro, iruditzen zait oso metafora ona dela, deskribatzeko ere, zer relazio mota daukezun jende honekin. Nolako laguna da? Okei laguna da. Ez? Berak ja hori bultzatzen du. Bueno, askotan gurasoak izaten dira, ez? Okei, aita edo ama, egoten dela ordu erdi idazten, eta iristen zaizun bezala dela, edo ikono bat, bai, edo, bale, edo agur. Claro, izea horrela, izerdi txantxa daukaztu esan ezko, zesango te dit, hainbeste denbora, idatzi borratu, esan ezko, igual zerze garrantzitsu izango da, esati eso. Horri identifikatzen nahi ze bai, behatz potolarekin, musuarekin, horrelakorik. Batez ere, guain dala gutxi itzein duzu stikerri buruz, eta gia esan ez dakizar stiker bat, zehazki. Hortik, nola geizten dira, nola banatzen dira, azteko, bai, hau, kenyu hau, eta hau. Eta gero, nola memorizatzen du, WhatsAppa memorizatzen du, zeintxo erabilitutuzun, behin eta berriro berdinak erabiltzen. Bai, esaten dute ere baita oso psikologikoki, oso interesgarria da pertsona batek ze emoji erabiltzen ditun gehiena, hola pixka daukazula deduzitzea ze pertsona mota dan, ere baita. Behatza musu eta zerbezak nireak. Hortxe dago. Osea, behidatu orain, mesedez, zein dian zuen azkeneko, bost emoji erabilienak, adibidez. Osea, orain badin mazazte WhatsAppera, nire kasuan, ez dakitza azalduko dian. Nerea da, horrela, musu bat botatzen duen, eta orduan bihotza agertzen zaio, la musu. Vale. Hori nik ere gehiena hori erabiltzen, mucho asko bilatzen ditut. Hori, gero bestea, ez dakit nola esaten den euskeraz, inglesez, eye roll deiten zaio horla, begiak zurian jartzearena. Begiak jarri, bai. Ezin dut gehiago, hori asko erabiltzen dut, eta gero azken aldean erabiltzen dut asko baita begietan bi bihotz dituena. Osea, nire WhatsAppeko ikonitoek esan nahi dute.
edo pixka tuntuna nagoela, edo pixka taserren nagoela, egunaren arabera. Hoi da bipolarra zea, eta hoi da zure bi egoerak. Ni hemen sartu nez, de repente asto bat, kastore bat ikusi ditut, ez da noiz erabili dituten. Asto, zer pixka? Asto bat, bai, astotxo bat, hor dago. Nahi, unikornio bat agertzen zait, eta unikornio bat nahi gabe bidaltzen dutena maiz. Boa. Hau. Horrelakoak, bai, hori da, pixkate... Oien un daude. Erakutsi behar. Emotikonoak dira? Nik ere nahi gabe, oiek. Emotikonoak emojiak dira. Iguala da. Eta stikerak dira... Hauek memojiak dira. Bestela erabiltzen dira. Beste zeba dago. Bueno, ez dakitula da. Bueno, jarraitu zer duan. Gero, beste, normala bezala, audioak bidaltzen dituen jendeari buruz ere itzin beharra zegoen, baina hor bi kategoria jarri ditut. Ze alde batetik daude, komentarista eta podcastlaria. Komentarista da, alde batetik testuz esan zitekena audioz bidaltzen dizu, baina esaldi motzak, nahi ondo iruditzen zait. Osa, zenba denbora tardatzen ez du nahi ondo iruditzen zait esaten, baina ez, grabatu iten duzu. Apa, gexo, nahi ondo iruditzen zait. Hoxe da audioa. Edo testu ingura matizuna, ez? Izango zan pixkat, como, apa, peña, bueno, haitu nahi ze, pixkat irakurtzen hemen jarri zuen iritziak eta, bueno, egia esan, bai, nik, bueno, ez dut gaizki ikusten, zuek hola ikuste bali mazue eta, bale, nahi bali mazue, hola ite deu, esan zerrutan nahiago zuen, eta nun, eta, bale, negatik dena ondo, bale? Bueno, venga, gero arte. Gauza bat, falta zaio audio horri. Okei, triste batekin ordezkatu zen ezaken. Gauza bat, falta zaio. Bai, bueno, vale, ondo iruditzen zai, bai, aio, guapo! Zuk bozkezu aio guapo itakoak? Zure jasotituzun audiotan? Bai. Ja. Ez? Nik bidaltzak joan gehiode, gero arte, olakoak, baina igual. Oi, eta nik jasotzen ditut zure audioak. Minutu bateko audioan bost egon daitezke. Bost horregatik, Bono, jende asko ez dutzen duzulako, kaletik. Bai. Beste audio mota dauka, meta audioak, seme alabekin jarraituz, Jose Opari polita induzu nire semeari, seme, esan eskerrik asko, seme, esan eskerrik asko aitona, Eskerrik aitona, da idea, piloto automatikoan gainea, inungo emoziorik gabe, esan ez, gidoia zein da, eman gidoia, esango dizut, errepikatu ez eta eta gero dago, abesti bat badago Caminando en Círculos izena du, eta hori WhatsAppean jende askori gertatzen zaio. 50 segunduko langa iristen denean, jendeak ez daki itxiera ematen audioari, eta hori berriro hasten da, gauza bera kontatzen. Bere burua konfirmatzen. Eta hori gerta daiteke audio batzutan, irubider, hasi eta bai, itu naiz pentsatzen igual, egiten dugu lauta beste eta azkenen ikuste hobena dala denontzako, Ze bestela pentsatu nune bai, baina eske azkenen bakizu pasatzean uste hobeto dala, ite balin bado auta beste eta hori lehenengo buklea egin dizu. Igual. Eta bukleatu dizu, kontzeptua irubider. Ostras, bai. Eta gustatu zait gaina lehenengo esan dizuna inigo, de jendeak esaten dula, bai, zuek jarri dezuen irakurtzen egon naiz eta hau pentsatu eta, bestek ez dugu irakurri, osea, ze aportatzen duzu hor gainea, bereziki. Ze ustezu, jendea hemen ez dugula, eskerrik asko, irakurri gaituzulako, erreberentzien ez gainea. Gero badago hor, batez ere lanketa bat egiten ari denean WhatsApp talde batean, zerbait aztertzen, iritzi bat edo, ez dakit, laneko testu bat bidaliko dugu eta ez iruditzen zaizuen. Eta, askotan da, netzako ondo dago, baino, bigarren parrafoa igual pixkat suabetuko nuke tonoa. Punto. Tak, oigatzen daola eta musika igotzezu. Pakea sortzen da. Audio bat. Hau papeina zemuz, bueno, vale, irakurriet dena, bai, eta, bueno, gero, Mikel, zure audioa zen ezin izan detentzun, ze, eske, liautan abil audio entzuteko, baina audioa bialtzen eiz, baina, iruditzen zait igual, ez dakit nola ikuste zuen, igual ez, baina, bigarren parrafoa, pixka daola igual, tonoz, segun nork irakurtzeunez, bueno, pentsatu igual zuen jasoko bazenute hori igual, tono igual pixkat suabego jarriko bagenu, da, bueno, minutu eta 40 segunduko audio bat esateko, hau papeina irakurrien, netzako bigarren parrafo igual tonoa pixkat suabetuta hobeto, punto.
Ya está. Ze hona dien puntu horiek. Baina, jendei gustatzen zaio hitzeitea. Osea, jende asko, ni hemen podcastlari bezala apuntatu naukan jende honetan, bilatzen dizkizula audio luzeak, nire mazteak bilatzen ditu kriston audio luzeak, eta aidean, momentu bat semafora gorrin jarri zait, eta korrikan joa, eta bapaten kotxea, eta esan, soinu asko dago, eta holako gauza kontatzen. O badabil jendea esan ez, audio bialtzizkizu esan ez, eskemen hau piraguan da, hemen, kontxan, ez dakit. Markatu. Komentari neziten. Xabi, nire piragua zaratedon audioen zalen kluba daukat. Baina nik esan izun, gustatzen zaitela. Baina kluba zaretela, jende deixen. Bueno, batez ere, jendea balen badago, hau ulertze ez duna, nik audiozko jasotzen ditut hemen Madrilen kriston zaratarekin, eta sirenak, eta jendeak arraxika, eta hemen kaosa nabari da audioietan. Eta aldiz, Iñigok bialtzen dizkitenen audiok, entzuten da, ura, txoriak, urrunean, lasaitasuna. Osa, benetan, bai, ondo da. Nik uste igual podcast bat asisten ezakela, esklusiboki, pirauan grabatuta. Nik ideia hortxe usten dizut, hemen sekzioa partan, ideiak askotarako dauzkago. Hortxe daukazu. Enaiz atrebitzen improvisatzera, anintzen bilatzen audioko gure altzeko WhatsAppak, baina enaiz atrebitzen improvisatzera. Badazpada, ez jarri. Ba horixe, gero, pixkatola bukatzeko klasifikazio honekin, ez dakit denboratzen gabiltzan, baina hemen apuntatu daukatera baita zensorea. Eta da mezuak ezabatzen dituna. Esplikaziorik eman gabe. Bapatean ikusten ez notifikazio bat, hemen talde honetan norbetek zehoz esan du, sartzea eta mezu hau ezabatua izan da. Iñigori norbaitek egiten du? Nola, errapidatu? WhatsAppera sartu, notifikazio bat irixen zaizu WhatsAppera sartu, eta ikusten duzu ezabatu egin duela mezu hori. Nire askotan pasatzen zait hori. Ego juri? Nik askotan egiten dut hori. Ba hemen, mesedez, mundu osoren aurrean, esplikatu zergatik egiten duzun hori. Ez da errexago esatea. Nik azten dugu dizut, Xabi. Goiuri ordenagailuan dago, eta ez du topatzen, ez dakit, piragua ur efektua izeneko audio bat. Eta egin beharrean bilaketa bat ordenagailuan jarrita piragua ur efektu txap, edo nahi duzuna, zer egiten du Iñigori bidali mezu bat. Iñigo, bakizun dagoen efektua piragua uretan FX hori izenazuna eta ez dakiz zer? Eta igual Iñigok tardatzen du 2 minutu erantzuten. Eta denbora hortan aspertu egin da, eta orduan pentsatzen du, bilaketa egingo dut. Eta bilaketa egiten du eta topatzen dut. Orduan esan beharrean, lasai topatuet, borratu egiten du mezua. Orduan, ze sortzen du? Alako txiri buelta bat, ze berriro irrikamari posizioa itzuli gara. Hori da, hola buelta. Ze behartzen un, dena ondo, hemen nago, libre nago, lasai zer, ez igual diota. Mi kaguen igual dio, akabatu egin nahi de pertsona hau. Banire semeak kaso hietan. Bai, aitortu erdut, gehienetan izaten dela, norbaitek ikusitu nire giltzak. Mezoa bilatzen dut, jarraitzen dut bilatzen, topatzen ditut giltzak, eta erduan esaten dut, borratu egingo dut, ia ez dut laguntza behar. Gauza bat, esan baizu, Xabi, hainbesterako zen horrela, hainbesterako izan da horrela, Goiuri oparitu niola bere giltzak lokalizatzeko sistema GPS bat. Oi ba. Earra. Txipotle. Txipoio. Txipoio. Bai, oso gorra da bizitza elkarbizitza Goiurirekin. Ez ditut borratzen, baina horregatik da, da zerbait behar nuelako, eta ja ez dut behar, eta orduan bazu, ez molestatzeko, ja ezabatu egiten dut, eta listo, ez da izaten idatzi dizut zerbait kontatzeko, eta jazta borratu egin dute, ez dakit. Bai, baina, aholku txiki bat, ez dakit badakizu, baina dagoeneko WhatsAppen mezuak editatu daitezke. Bai. Dagoeneko, orduan badokazu lasai, hori editatu eta jartzea. Hemen gauza bat eskatzen dizun, baina jaztet behar. Eta beti ere hori, informazio gehiago ematen du, zuzenean, mezu hau ezabatua izan da. Imaginatu, ez dakit, mezua jasotzen duzu, gauko lauetan, eta gero borratzen dute, eta ze esan dizu pertsona honek? Batzutan egin izan dute, igual mozkorran egon eta idatzi dut, eta gero etxera iritsi eta WhatsAppak errebisatzen hasi, eta esan dut, pertsona hau esnatu baino lehen, ezabatu egingo dut idatzi dudan hau. Hala ere, batzutan uste dugu pertsona horrek ez duela irakurri mezua, baina kasu irakurri egin du. Baina bezuk pixka bat egiten duzu, naiz eta feduna ez izan, errezatu egiten duzu une horretan,
esateko... Bai, eta gero, ez dizualako ezin egona sortzen pentsatzeak pertsonanik irakurri du eta ez dit esango irakurri duela, eta nik uste dut ez duela irakurri, baina ez dut erabateko zehaztasuna hori gorra da, Eskerrik asko beldur berri bat sortzagatik. Orain arte, A ber, beldur bat sortzagatik. badago jendea barkatu, mugikorrean notifikazioa piztuta daukana, orduan, izan zaio kaixo kapullo bat zera, eta ez da gize, eta bestea, eta gero zu borratu iten duzu. Baina, berak irakurri du, nahiz zuri double check urdinez jarri. Bueno, baina nik ez tineiz kapullo da olako gauzak. Bueno, asabert esan dezun orduan. Igual justo kontrakoa. Aupa, guapo. Oida. Hor da kontua. Guapito. Kontua da, eske, badirudi aztu intzaizuela, baina goiurik gaur sekzio parte hasi bezan lester, lehenengo gauza esan du, gauko iruetan esnatu dala, ansidadekin. Orduan, klaro, hain beste ansiedade bat sortu diozue. Egia da, Inigo, eskerrik asko, majo. Hain dia. Ez horre, maja. Enuen beldur hori baina horrein. Bi alduko izutu hain sticker bat, beste ume txiki hori dantzan jartzen da naula, bakizu. Ez ditutela ume txikien sticker. Badakit horregatik bi alduko izutu. Alimak bilekoa? Osa... Alimak bileko umeak bat zate? Bueno, eski, igual, adinez igual, ez dakit. Alimak biliko, sí. Nik uste ere bai. Alimak bilez, ja. Ez, baina oso famatu izan zen, garai, ez dakit, 1980 margarrengo amarkadan, dantza itezun ume bat zegon, digitalki egin da, oso itxusia. Bai, Dancing Baby, ditzazan. Dancing Baby, noski. Dancing Baby, hola, bapaten entorrizet flasha. Bueno, klasifikazioa honekin bukatuko nuke, hemen apuntotan ezkan beste bi, bat da, izan daiteke atxondutakoa, eta dala WhatsAppeko estadoak igotzen dituna, ez dakitoi, ez da oso, netzako ez da oso ohikoa. Ez oso ohikoa, nik uste adin batetik aurrera bakarrik hori da, egiten dela. Adin batetik aurrera edo ja ume bat duzunean. Hori da, umea daukazun hor baten sartzea. Azkenean beti zikloa, beti berdinera bueltatzen gara. Eta bukatzeko, noski, hau taldek egiten ditun laguna. Vale? Igual du, talde batean 5 pertsona egon, eta 5 pertsona hoiekin beste talde bat egiten duzu, baina, klaro, nola asunto aldatu duzun, hortxe dago taldea. Bereziki sortuta. Hor dago, iratxerentzako paria, abenduko zubirako planak, Jose Milen despedida, asteburuko argazkik bialtzeko, Piraguai, hor daude. Talde gilea dituko dio honi, ez da? Talde gilea. Edo coacha igual pixkat. Coacha ere. Bilatzen du beti koesioa eta talde, ekipo. Koesioa, bai. Gustatzen. Hor nakau, agerpena, irrikamaria, memeloa, nik stripperra ditu diot, ze stickerra bialtzen dituta. Stripperra. Eta talde gilea edo coacha. Talde gilea, zorioneko laguna, esan dugu ere baita, gurasoa, oso garrantzitsua ere baita, gurasoa, atxondutakoa, hortxe dazkagu bintzatola batzuk komentauta. Orduan, ez dakit zuek batematola gehituko zen duketen, edo ikusi zuen espezimenen bat, edo zuen WhatsAppetan, ez dakit batemato opendeak nahi duen konpartitu. Gorka zehaz idatzi du, ez? Eskatologikoa. Eskatologikoa? Bai. Kakarekin sticker, meme, emotikono, mota guztiak bidaltzen ditun jende hori. Eta nik variante bat ezautzen dut. Eta da, zuk esan duzu, eskatologikoa, zakiltologikoa. Baita ere. Badun lagun bat, zakiltologia talde batean dagoena, eta handik gauza onenen selekzio egiten duena gero, gurekin duen beste talde baterako. Aiba, egiten dizu aurretik anola pixkat garbiketa eta, bueno. Ez, normalean nahiko zikinkeria ikusten. Bastante zekin. Bai, ez dakit zakilak zer daukan, baina, bueno, obsesioa badakizu. Badauka pixka zakiltologia eta eskatologia nahasteko joera. Vale. Guztia dauka. A ber, zakiltologia eta eskatologia elkartu daitezke errex, ez? Bai, bueno, igual. Bai, goza. Zikinak, gauza zikinak. Nahiko, bai. Tira, 19 minutu goizego 12etarako, Xabi Tolosa agurtu egin zaitugu, rengo gonbidatuari paso eman behar diogu eta, baina izu, etxeko lanak oso ondo egin da, Ia esan, hasi zara turroia zitze egiten, eta nik turroiarekin itxiko dut hau. Aurten, turroia jango duzu bigarren kafean, Xabi Tolosa. Aupa. Baina orain taldetik aterako zaitu. Aprobetxatu gait eta aterako nez, talde egintzen duten Piraguako eguneko ateengo nez, oantxe. Ez, hori mantendu behar da.
Bueno. Bai, batez ere ja, hasiko garako laizter spama egiten dolako gauzak, eta taldeak beste xarma hartuko du. Vale. Orduan ondo iruditzen zait. Javi, zain du Madrid inguru hori ere, Ados. Aio. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Galdu inun joka ube, galdura ta aure, galdu inun nahi gabe, ala behar zuen, zu bezala espektatibat aldarek, marraztu nitun, naiz berez, zirriborro izan. Bakarrik, nagoen lortu nahi, ez dudan guzti horren. 2012, ze gertatu zen 2012an? Mai Inigo, hementxe errepaso txiki bat, ja urte batzuk pasa dira eta. Kooperatiben urtea izan zen Nazio Batuen Erakundearen arabera, Dragoiaren urtea egutegi txinatarraren arabera, Costa Concordia itsasontzia ondoratu zen, Sandik etxugari suntxitu zituen, opa Gangnam Style abestu genuen, up, Gangnam Style. Londresen joko olimpikoak ospatu zituzten, eta jainkoaren partikulak fisika kuantikoa hankazgora jarri zuen. Duten besoek, bat gehi bat bi batek daki nola itzegin beste barne bati, matematikoki ez da gokitoki guzi. Bueno, bai, hori guztia gertatu zen, baina 2012an beste gertakari potolo bat egon zen. Karola, zirko espazioa, sortu zuten. Ez duda guzti horren, 2012an 4 konpainiak indarrak batzea erabaki zuten Bizkaian zirkoari eskainitako gune bat irekitzeko. Azpiegitura berriak sortzeko beharra partekatzen zuten eta horregatik batu eta zirkuko jardueren garapen hobeagoa ahalbidetzen zuen espazio bat lortzea pentsatu zuten. Iraunkorra den ezer, maiz egin dut kale. Eta bigarren kafean nahiko bereziak garenez, 10. urteurrena ospatu beharrean, 11. urteurrena ospatu nahi izan dugu, ze 10. mundu guztiak ospatzen du, 20., 30., baina 11. urtebetetzea ez du hainbeste jendek ospatzen, beraz, guk erabaki dugu baietz, Karola espazioari, omenaldi hori egin geniola, eta horregatik gonbidatu dugu gurera Xakti Olaizola. Egunon, Xakti? Kaixo, egunon. Egunon, algitorri berriro, bigarren kafe. Baina ospatu genuen ere 10. Da pasaden urtean, beraz, orain badago aitzaki ona berriz ospatzeko, zergaitik ez, aitzaki gehiago ospakizunak egiteko, baina bai, bueltan gaude gure ikuskizunekin, gure espazioan eskaintzen ditugun ikuskizunekin, zere, pandemian eduki genuen alako geldialdi bat, eta hori, aurten ere, hortan gauz. Egunon, Xaki. Horietako jatorrira juten bagara, Karola espazioarena, esan dezakegu kukutzatik, hasiak edo hortik etortzen zirela? Hori da, bai. Kukutza izan zen, Bizkaiko edo Euskadiko zirkuaren sortzek leku bat, ez? Orduan, hortik atara ziren konpainia nahiko, eta, batzuk sortu zuten Zirko Zaurre, beste batzuk Karola, gero orain daukago ere Dantzaka Zirko Bilbon, Zirko Domo ere dago Barakaldon, hortik atara ziren. Baina, justo, kukutza proiektua akatu zuten 2011an, gu pixkate tarte horretan egon ginen, eta agian
puputza baina bukatu baino lehenago ginen hor lekua bukatzen, bilatzen barkatu. Eta, bueno, hortxe, Bilboko Ribera deuston kokatu ginen. Eta hasierako lau konpaini hoiei gehiago gainitu ziren edo, zenbat konpaini zaudete egun Karola Espazioan? Ui, ez ditu zenbatu, baina nahiko, segia esan, kriston aldea, nik egonaz ordutik, baina gero hor gestioan, baina gero bai egon da jende pillo hori gestioan pasadena, baita joan da, eta nik naiz orain bakarra ibili dana denbora guztian ordutik, eta ikusi dut egon den aldaketa ikaragarria, hasieran hori ginen laukatu, esaten da moduan, lau konpainia, baina bai gitxika etorri ziren entrenatzen baita zirkuan ibiltzen ziren jende amateur edo astena edo ikasten zegoena, eta bueno, berez gure ideia esan, lau konpainia horientzat lan lekua eukitzea, edo entzaiatzeko, eta entrenatzeko, eta biltegia eukitzeko, eta guztiak, baina baita eukitzea espazio bat, non beste artistak eta beste konpainiak etorri zitezkeen, hori, beraien lana egiten, Eta horrelako espazio bat etzegoen Bilbon, eta ez dago ere gaur egun zeren beste espazio batzuk gehiago daude formakuntzara eramandak eta oso beharrezkoak dira eta oso ondo daude, baina batzutan konpainia profesionalak edo artista profesionalak entrenatu nahi dutenean, ez daukate halako espazioa, Eta hori ikusi da zelan hasten joan den zirkua orokorrean Euskadin, eta zelan pasa diren gure espaziotik hainbeste eta hainbeste artista eta profesional. Beraz bai, kriston aldea. Ze polita iruditzen zait, binomi hori entrenatu eta ensaiatu. Nahi gertzen zain antzak ikasleekin eta gu klaunean entrenatu ezaten dugu bai, Entrenamendu gauza bat da, tono hartu behar dezu, eta ensaioa ikuskizun daukasunean, behin eta berri horrepikatu edo zerbait bilatu ikuskizun horretarako, eta zirkoko artisteko oso argi daukazue hori, Zer da entrenamendua eta eguneroko asuntoa, eta gero zein da ensaiatzea edo ez. Hori da. Esaten duzun bezala, klaunean edo baita aktoreak eta beste jendeak ere egiten du entrenamendua. Batzutan ez da erresa ikustea edo batzutan ez dute hainbeste egiten batzuk, baina ez dago lan ariketa fisiko bat mantentzeko. Baina bai, badaude beste gorputz bat, estenan jarri behar dana, egon behar dela hor, prest, lan egiteko prest. Eta zirkuan berez ere badaude malabareak, adibidez. Baina malabarek, eta agian ez da ulertzen hain fisikoa bezala, baina malabareak egiteko ere, pilotekin askarre biltzeko, edo mugimendu eta gorputzare ere landu behar da ere. Así que bai, behar da, noski barietze behar dela, leku bat non zuk espazio baten giltza daukazu eta nahi dozunean sartu zaitezke eta hor entrenatu eta hor zure ariketak egin. Azentua jarri nahi nun diferentzia hortaz, ensaioak eta entrenamentua, justo horregatik askotan ensaiatzeko ikuskizun bat, eskatzen dugu edo usten digut, lokalen bat, edo horrelako zer, baina izaten da denboraldi konkretu batean. Ez iru jabeten ensaiatzeko ikusin berri hau, edo ze hau, baina eska entrenamentua egunero egin behar da. Ez da gelditzen entrenamentua. Horregatik dira hainbestekoak horrelako espazioak Karola bezala, Hori da, bai, zuk esatu duzuna. Eta batzutan, egia da beste espazioetan, eta gu ere egin ditugu gure hasieran adibidez, asko. Proposatu asteroko tailerrak, tailerre regularrak, edo bestelako formakuntza, baina egia da murrizten dela, edo mugatzen dela pixkat, entrenatzeko entrenamendu libreak egiteko leku espazio fisiko eta denborarena,
Orduan, bueno, bai egia da, egiten ditugula formakuntza trinkoak, holan, asteburu bateko formakuntzak, eta, bueno, gonbidatzen ditugu, bertako edo kanpoko artistak edo irakasleak, eta hori bai, baina bestela ere erresidentziak egiten dira, hori bai dala prozesu konkretu batean leku bat behar dozula, eta bueno, erreserbatzen duzu espazioa lehentasuna aukitzeko, baina Eta adibidez, formakuntzan batez ere profesionalentzako izaten dira zuen ikastaroketa edo baita irekia hasiberrientzako? Bueno, berez egoten da beti irekia hasiberrientzako ere, baina, bueno, segun eta zein dan proposamena, adibidez, etortzen bada soka egiten duen irakasle bat, agian badaude neska batzuk ezagutuko dutela pixkat soka aereoa barkatu. Oiala aereoak daude, danok oso ezaguna dituguna, baina adibidez dago soka aereoa, ez? Hemen Karolan dauzkagula neska batzuk daudela super engantzautak. Eta orduan, etortzen bada hori irakasle bat soka erakusten duena, soka aereo, etorriko dira batzuk, bai profesionala direla eta sakontuko direla dituztela truko batzuk. Baina baita etorri daitezke, agian zirkozaurren edo zirkodomon aereo klaseak egiten daudenak, naiz eta profesionalak ez izan, baina daukate ja base bat. Orduan, bueno, esan leike irekita dagoela, eta bakoitzak ere badaki, ez, eta normalean, bueno, moldatzen da noski formakuntza kasu askotara, ez? Eta eman dezagun zaki Euskal Herriko konpaini bate, zuekin jarri nahi dela harremanetan, edo ez dakit, bai entrenatzeko, ikastaro batean antolatzeko, edo ikuskizun berri bat sortzeko. Nora jo behar dute zuekin harremanetan hartzeko? Bueno, egia esan, zentzu horretan, nola hainbeste, aprobetxatzen dut kontatzeko, zeren gure aktibitatea beti egonda oso zentratuta gure proiektuetan, gure konpainietan, gure lanean. Orduan bai eskaintzen dugu Karola, espazio bat holan libre entrenatzeko edo libre konpainia da profesional moduan erabiltzeko, baina egia da, komunikazio lan hori ez dugula gehiagi landu. Orduan, badaukagu webgune bat, eta hor daude gure datuak eta daukagu mail bat, eta gurekin harremanean jartzeko, baina egia da, nola ere, esan dezakegu orain ez gabiltzala bilatzen holan eromoduan jende gehiago edo sartzeko, asko gauz. Baina, bueno, ere interesgarria da esatea zelan, azkenean guretzat Karola ez da gure proiektu zentrala, ez? Gehienetan da konpainia, eta gero espazio bat behar duzu, eta espazio hori eskaintzea ere gustatzen zaizu, baina, bueno, orduan laguntzak eta lako gauz gehiegi ere ez ditugu eskatu, eta ez gara batzuk bai, baina, bueno. Baina bai, daukagu webgune bat, daukagu ere Instagram, daukagu Facebook, eta horren bidez segituen daude gurekin kontaktuan. Baita askotan, izaten da aukera ona, hemendik bidaiatzen da biltzaten artistak edo lanean ibiltzen diren, askotan bizitan etortzen dira, leku ezagutzeko, eta osoiek ere polita die. Iregia asmoan dia baina gogoa dut nagia. Bueno, eta ensaioak, entrenamenduak eta formakuntzak eta elkargunez aparte, noiz behinka ikuskizunak eta horrelako altxorrak eskaintzen dituzu ere. Eta nik badakit azaroak 11 sortzita, zirko gala, zirko ikuskizun berezi bat antolatzen ari zeat, ez? Hori da, bai. Bai, egia esan, beti gabiltza hori, gure konpainien gauzak antolatzen, boloekin, eta azkenean deskantzatzen duzunean, edo etxean zaudenean, etxean gelditu nahi zelagian, baina gustatzen zaigu ere, topaketa momentu hori, ez?
Eta orduan, gaude hor, agian askotan ikusten ez garen jende pilo, eta egun hori polita da danok hor batzeko eta biltzeko eta pixkat ospatzeko, azkenean zirkuana den oso sentimentu familiarra, ez? Eta oso polita, así que bai. Eta, gainera ere, aprobetxatuko dut ere esateko, ez dakigula zenbat gelditzen zaion Karolari berez orain gauden edifizio honi, zeren, orain Zorrozaurren hor, udala holan ditzen du, Zorrozaur, eta hor daukan plan guztia, oso aurreratuta dago, eta, ere, pixka guretza da berezia, zerren da, ospatu, zenbat gauza eman dizkigun leku horrek, eta, aspaldi ja abisatzen daude, botako dutela, eta udalaren erabakia da. Baina, beste urrengo lekuren baten ere jarraituko dugu, así que etorri eta aprobetxatu hor gauden bitartean. Mezua garbia da, etorri eta aprobetxatu hor gauden bitartean, baina etorkizunean ere egongo gara, biak bata bestea bezain egiazkoak. Xakti Olaizola, mila esker, eta izango dugu berriz ere bigarren kafean tartetxoa hartzeko aitzakiaren bat etorkizunean, zein du? Eskerrik asko, artista pilo ekiko ditugu eta oso interesgarriak, así que etorri gozatzera. Eskerrik asko, eta onda izan, agur, Ruper Ordorikaren sidekarroan kantu honekin egingo dugu guk gaurko saioaren azken txampatxoa eta agurtzeko orduare iritsi zaigu. Beraz, Mai Gorostiaga Pozo ondo bidean, datorren ostegunean ikusiko dugu elkar. Lazer bat, osasuna eta zirkua. Goiuri ezei zarandia, zu bihar arte. Andoaindik Bastero kulturgunetik hariko gara, saio berezi egiten. Bertan, kulturgile, kultur sortzaile, Andoaindar xelebre, gonbidatu mordoa izango ditugu, hain erreferente izan den kulturgune baten, 20. urteurrena behar bezala, ospatu eta zuei kontatzeko. Beraz, bihar 10:05 hemen izango gara Naiz Irratian, baina orain informazioarentzako txanda. Geratu hor, gure uinetan. Ondo izan, aio! Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz Irratian. Ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz Irratia. Keep calm and bigarren kafea.